Jaun Andreok, pilotazaleok, gau ondizuela, zer modu zarete? Gaur, larun bat gaua, larun bat iluntzea, ez da ohiko ordua pilotarentzat. Euskal Telebistan, baina gaurkoa alaxe izango da, eta egun handia ibaiar luke gainera, gau doktorea beharko luke urteko partidarik garrantzitsuenetako bat jokatuko baitute, egungo bi izar nagusiek, Aimar Olaizolak gorriz, eta Juan Martínez de Iru jok urdinez. Lauterdiko txapelketa nagusiaren finala izango da. Gaur egungo txapelduna Aimar Olaizola da. Iazko finala Bengoetxea 6. kontra irabazita, aixe gainera. Gaur aurten Irujo izango du berriz ere aurkari. Eta lehendabiziko partidan berriz, Julen Retegi eta Cecilio izango ditugu, Idoate eta Aretxabaletaren kontra. Atzo Barriolak jokatu zuen Urretxun, Ederna pilotalekuan, Zubietaren lekuan, eta gaur berez Barriola zegoen hemen izendatuta, baina Barriola dentzat jarraian gainera txapelketaren atarian bi partida jarraian jokatzea gehitxo izango zela, irudituta edo Abelek berak eskatuta bestela. Azkenean ordezko bat bidali dute, Cecilio osongi jokatzen ari den mutila, eta partida benetan polita da, lehendabiziko hau ere. Jose Antolosa, gabon! Gabon, Xavier, gabon pelotazaleok. Bueno, lehendabiziko honetan, txapelketan sartuko borrokan dabiltzanak, asegartzeko biak, Idoate eta Aretxabaleta, besteek ez dik ematen lekurik izango dutenik, baina oso maila honeko partida. Ona, bai, beretan ona, lau gazte eta esan dekena, aspekok ordezko bezala eta aukera gioala izango izki txapelketan zehar, baina hasieran behintzat ez dik ematen hasierako zerrenda hortan izango jenik. Eta Idoate eta Aretxabaleta hortze, Aretxabaletak ematen dik hor izango ala, hasierako zerrenda hortan, da Idoate ikusiko jo. Presazze erabakitzen duen, baina oso partio politet eta ikusiko jo, ze joku putu aukean laueke. Bueno, finala Gasteiza ekartzea erabaki zuten, Bilbon izan dira azken urte hauetako finalik gehienak, baina horrak ez du esan nahi, bestelako pilotalekuetan aukerarik izango ez denik, eta hauxe da adibide garbi-garbia, alere armailak beteko ote dira, erabateko beteka da izango ote da, ez dirudi, baina askorik ere ez da faltako betetzeko ala. Gure lankideek emango digute horren berri, Koldo Aldalur eta Elena Azpeitia, hortxe baitira biak ere prest. Gabon dizuela! Gabon dizuela, Xavier Josean eta ikusle zaituztegun guzti hori, Elena dago, nire iritzian behintzat antxe zarreren horretan, eta berak esango digu nola dauden kontuak, baina nik uste era bat ez dela beteko. Ni hemen nago, behekalde honetan artekariekin, eta, bueno, azkenengo saltxak jakin nahiean, zan behar dizuet, bi pilotariak duela denbora desente etorri direla, biak nahiko serio, ordurako arratsaldea ere beltz zen, eta biak nahiko serio zartu dira, konzentratuta, behar duen bezala horrelako final handi bat jokatzeko. Eta Elena Azpeitiak esango digu armailak beteko direnentz. Elena, zer diozu, erabat beteko aldira? Gauon guztioi albistea da, oraindik sarrerarik badagoela txarteldegian, alegia lepo ez dela beteko. Orantzen bertan esan digute, bertan gutxi gora bera, 80 sarrera gelditzen direla, hori bai, denak garestienak, beraz denak kantxakoak. Oraindik badago denbora, nahi duenak oraindik badu aukerarik etorri eta sarrera erosteko, baina tira ez du ematen lepo beteko denek gaur, eta hori bai, giroa goi mailakoa izango da, ikusi besterik ez duzue, hemen sarrera inguruan, bai taberna inguruan, ze giro dagoen jendea irrikitan, badakigu Olaizola bigarrena eta Martínez de Irujo askotan izan direla elkarren aurka, 10. aldiz final batean, baina ere eskubiletan dauden izarrik handienak dira bi hauek, eta dira ez du xermarik galtzen hauen arteko finalak. Jose Antolosa, zerk eragin ote du bakarren batek galdetu ziguk lehen horrate inguruan, zerrakatik ekorri ote dute Gasteiza? Bilbon utsuneak askoz nabarmenagoak izan zitezkeen beldurrez? Ez zatak iruditzen horreat izango ezanik, hemen Palacios jaunaren lan hona iten aide. Fernando Palacios, lan hona iten aide, hemen Gasteizen jaialdi dezente karridik, agozune blankatan jaialdi mordoska izaten dek,
eta nik uste frontoi zaindu arrauzkeala. Beste jaialdi manda atzeren dezete baitea jaialdi asko dituk, eta hoi bat eta bestea izaleik, ez espeantzik izateka betetzeko. Eta nik izate, deun ematen finalak ikusiko izku berriz Atanon, Atano hirugarrenean Donostian ere, eta Gasteiz ere laster sartuko du lehia horretan, Josan, pilotaleku berria, gero eta aurreratuago lanak, Iruña esan nahi nian, Iruña ere laster sartuko du lehian, bere pilotaleku berri eta moderno horrekin, eta, bueno, badiegu, ura bertatik bertara ja bukatu xamartuta edo bukatuta ikusteko gogoa ere? Bai, aspaldiko kontu ditu, euruzko nik uste bukatuta onbertzula, eta baino bukatuko, egunen baten da, seguro, aurrenek urtetan da behintzat final batzuk gamoko dituela. Eta eunetik egunea, frontoi handioik beti betetzea kosta ingoek. Koldo, aurrera. Bai, diro kontuak ere beti aipatzekoak izaten direlako, arratsaldeon lehen nabizi, Mikel, Berasaluze. Arratsaldeon. Zeure burua ikusi galtzen duen atzo telebizioan, gu aritu ginen. Zure reportaia, zer egintzen duten Tolosara joan gero, finalera? Zenitzen guen. Karo, emazkia zapaltzen gunitzen da, esaosten, zela de agertu zen. Nire txean norbaitek esan zuen, gaztetan gizona eharra, genuen hori? Oin baino pixu gutxiegoaz. Bai, irakaztek sakea da nola egin. Beno, lehen bizi finaleko diruak, ze guguz entzun dugun bezain nabarmen aterako alda dirua Aimar Hernandez? Hemen dinuen lau, niten dut bost hongo dala. Ezketik bost? Eta lehen biziko partida honetan? Hau ba, niri Cecilio asko guztata da. Cecilio dirue urdin jau, baina Cecilio favora. Eskate revoluzionatuko du, iraulduko du honek. Gauza bat zaten hori, Biler, lehen Radio Euskadi izuzta, Biler, 50 urte debutu duna bala. Itxorizeko frontoien, baina demazan, edurtzat demazan. Bai, biharko egunari. Bai, da urtiola tipari barrazaratik fundureziman. Derrak izan dira 50 urte hauek, Anaia debutu naban, da gatu ingeldu nogota bite sortzi. Horitzeko nesan beharrik debutatzearekin nahikoa genuen. Zorionak, hanbesteko bidea egitagatik. Eskerrik asko. Zuri. Beraz, bihar 50 urte Berasaluze anaiek debuta egin zutenetik, eta oraindik hemen segitzen dik Josan honek, pilotalekuetan, beste era batera, orain kontrakantxan, baina oraindik ere hemen. Bai, aldaitu goik ez aldan arte gaina. Tira, pilota zaleok, honen bestez lanean hasteko pres behar dute honezkero, 8 eta 21 minutu ere badira, eta lanean hasteko pres behar dute. 4 mutil gazte eta sasoiko hauek, eta begira diezaiogun, errepara diezaiogun lehen norgeiagoka honi. Idoateri egokitu zaio lehenbiziko sakea. Berasaluzek berari pixka bat Cecilioren alde gustatzen zaiola. Bai, baina beste aldera esan du, baina diruak urdinen aldeko joera oso harina du. Gogoratu, Jaun Andreok, gaur lauterdiko finala eskainiko dizuegula, lehen partida honen ondoren. Aimar eta Irujo aurrez aurre, eta gero datorren aste artean aurkeztuko dute binakako txapelketa nagusia, hortxe guztu Juan. Eta datorren larun batean gaur 8 abiatuko da binakako txapelketa nagusia. Azken urteetan oso luzea izan da gainera, 4 hilabete pasatxo iraun izan du, eta ez zait iruditzen sistema aldaketarik izango denik. Bueno, Irribarretxo Juan. Lasai dagoela ematen du. Hasi da jaialdia. Idoateren sakearekin, ezker hormatik irtendako izan arren, eskuinez erantzun dio Cecilio, Garetxabaleta. Eskuinka da ona. Idoate biladoa. Erasorako aukera ona, eraman retegik.
Cecilio, zazpitik. Retegi, ez da sartu. Idoatek eutxi. Berki Cecilio. Idotak da oso ona, eraman Andoni. Zailatek, pelota hor, Eman dio Julenek, jaso, Sotamano, zare txabaletak. Idoate, horrez dio kendu Julenek. Cecilioren boleaga da. Ezker horma jotan aita. Orain eskatu. Eta moztu ezkaraitarrak. Larruan ozta. Denak ez dira ados nonbait. Martixka bat izan da. Txokoan luze Idoatek eta tanto. Tanto ona jokatu dute. Bat eta huts urdin. Eta gaur protagonistaren batzu baditugu hemen gure onduan, eta horietako bat David Merino da. David, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, has estado por ahí por el vestuario, ¿dan los ánimos templados o cómo está el tema? Están ahí descansando un rato y que están en el ánimo tranquilo de momento. Normalmente los pelotaris, digo, en estas grandes finales pues suelen estar algunos más calladitos y otros no paran de hablar. Sí, bueno, la verdad que están los dos relajados, ¿no? He visto a Ayman estaba hablando tranquilo con su hermano, Juan estaba hablando con Joaquín, con Echanz, y la verdad que entre ellos también estaban hablando y bueno, la verdad que estaban el ambiente era bueno en el vestuario, ¿verdad? ¿Qué te parece el partido? Tú que les conoces bien a los dos. Bueno, yo creo que es una final abierta, ¿no? Otras veces pues igual parece que igual a mí me ha llegado el mejor momento que Juan, pero está de última, yo creo que Juan llega en un buen momento. La semifinal contra Oña fue un partido muy duro que supo sacar adelante sufriendo mucho, luego el de Aymar contra Ekaiz también tuvo que jugar mucho para ganar porque Ekaiz estuvo en el torneo y la verdad que los dos pues, son los número uno y bueno, a ver quién puede ganar. Yo creo que el partido está muy abierto. Gracias, David, a seguirlo. Vale, muchas gracias. David Merino. Eta hemen bigarren tantoa jokoan, eutsi ere txabaletak. Bikain gainera. Idoate urrundik sartu da. Ederki. Jaso Andonik. Retegi. Atzera. Oen pelota txarri gitzeok, Arretxa honetan zat, berez de pelotariek, baina lehen esan ginen, goraka daikira garri nura, baina ezkar eskubi defensa ondizok, datzetire kendu duz eta... Gora indik. Gora asko indik. Gora. Galdu aleik ezia, oso gutxi gaina, galdu eta oso sendo jokatzen eta... Earki. Baina eutsi ezkarra gitarrak. Idoateren gantxoa ona, eraman Retegi. Bolea zeutsi, eratxundarrak. Gora. Ematea jundek eta bai, ondo zeok, hortik. Ematea junberdik, 3-4 kuadrotatik. Oain gotan gora aldein zio, baina hor... Pelotoik aprobetxatzeko izatetuk. Miniteko. Bana eta pilota aldatu egin nahi dute gorriek iragarkietaragoaz. Gaur gauean ikusi ahal izango duzue, amaikak laurden gutxi inguruan hasita Robin Hood, lehendabiziko aldiz, euskaraz. Pilota aldatu egin dute. Gorriek, hirugarren kintzea jokoan Sotamano Cecilio. Zabal-zabaletik, aretxabaletak, ederki gozatu du. Boleaz, Retegi. Pilota ona du, deja da Txokora. Idoatek ere ongi irekitakoa aretxabaletak eskatu eta ongi.
Ezker horma jota bi hormako luzea. Boleaz Julen. Retegi, ona du. Eiztotu liteke, eraman ordea. Atzera Cecilio, ez du erabat gozatu. Osongi, Andoni. Erraz. Baita Cecilio ere. Gesten hasiek eta txapazpira juntzaio. Ez da, arriskon digartzaizkik mutil honek. Eta guain kontan, hor atzeneko ordu honen gainatuz, txapagainen utzi nahi izan dudik, jarri nahi izan dudik, eta azpira juntzaio. Bi eta bat urdin. Atzera Ceciliok, Erki. Bederatzitik, Garetxabaletak larri baina eraman. Retegi bizi baina ez du behar beste aprobetxatu hor pilotalekuaren Zabalero. Ordu aukera oraingoan bai. Bina eta Elena Azpeitiak badu elkarrizketaren bat, aurrera. Bai, alaxe da, hemen txendut ondoan Fernando Palacios, arratsaldeon Fernando. Bai, berdin. Bueno, tira urte bete geroago, lautardiko finala berriz ere hemen Gasteizko eta pilotalekuan. Bai, tradizio bat izan da beti urtean zehar final bat eotxea, azkenen boladan lauterdikoa, eta bueno, tradizioa mantentzen dugu, pilota munduan eta Euskal Herrian tradizioak tradizioa diala, eta segituko mantentzen. Lan pixkat egin behar izan duzu horretarako, bai Gasteizko Amazuriaren tornoa izan zen mailakoa antolatzen eta baita, bueno, azkenean lauterdiko finala berriz ere ona ekartzen. Bai, bueno, zu lana ditzen diozu, baina ni gustora ditzen dut. Azken bilan helburu da pilota Gasteizen goi mailako pilota, zegumiena eta afizionatu mailako badikogu, ona etortzea. Eta, bueno, klabea da umea egitzeko pilota jolasten, etortzea goi mailako partiduak, eta Gasteizko festetan, urtean zarukitzen dugunak, ederra dira, baina final bat, beti final bada, bestera ikusi segiroa. Zenba jente nahi duen atera telebizizioan. Dena den, Fernando, tira, sarrera batzuk geldituko dira txartaldekien gaur, lepo bat ez da beteko hobeta. Ni hori ez dakit, ze gaur du parte antolatu. Baina leheno lagun batek eskatu dira sarrera, ditxu egin dut, eta ez da, sarrera bai, baina separatuak. Bat errebotian, beste atzekaldian, beste goian. Orduan, bueno, sarrera garbi dago gutxi gelditzen diala, eta gaur esaten da moduan dago lleno tekniko. Bai, gainera hemen utxuneak gutxi ikusten dira, esan nahi dut hemen, ez da antzemango horrela leku horiek zuk esan duzun bezala, eta arte horiek garbi ez dira antzemango, oso sarrera solteak direlako gelditzen direnak. Edozein kasutan, giroa aparta izango da hori garbi dago, eta beste kontu bat, jende gazte asko ikusten ari gara, eta hori beti da pozgarria pilotarentzat. Bai, gura beki genuenan berriro partioak ekartza Gasteizera, nire zaban neukan garbi. Goikaldea, 1000 pertsonak apitzen dira eta 10 eurotara. Gaur ez da berdin, baina 10 eurotara. Jende gazti etortzea, eta ni posten naiz, zegoian egoten da jendea 22-23 urte baino gutxiago dituzte. Eta horrek esan nahi du, etorkizuna dagola. Eta gure hori da. Ni pilotea nator, nire aita ez dago, nire naiz egongo, eta horrengoa datuzena segitzea. Eta horiek gaztea dira. Bueno, tira, eta finala, ze itxura hartzen diozu, Fernando? Ze itxura, jakingo banuke, ni gestioa itxen dut, naiz teknikoa. Baina gaur gutxienez biak egin dute 18 tantu. Eta gero zeinek irabaziko du, Nafar batek, eta zein jarriko du txapela, Arabar batek. Ez errezu jakiteko nahikoa badakizu. Bueno, ez dakida, baina, bueno, bentsat bota injot. Eskerrik asko, Fernando, eta zorionak egiten ari zareten lanarengatik. Eskerrik asko. Onartzizu zoriona, gerate. Fernando Palacios. Jose Mari Palacios, hogeta zenaren semea. Eta aita ez dago esan du, baina errebotean hortxe dagoaren irudia.
eta non baitetik izango da begira. Iruna doaz, eta Arretegik eramateko pilota zuen, baina txapara joan zaio. 4 eta 3 urdin. 127 pilotaka da, hasiera borrokatua, eta itxur osoa eman diote. Benetan gogorra. Hola, ikusten deko hola eta hola ez tala usiko gaina partidu dugu. Gaina eta gehixo eta nagindudik Arratxabaleta gehixo luzatzen nahi de, baina hor defensa daikera garri ezagek Cecilioke eta jokuntzeok. Bi atzelarik ikusten de joku honen daudela. Ezkarrakin moldatu, ondo moldature. Zen erraza. Atzeran doni, gosongi gozatu du. Ceciliok ezin txapara joan zaio. 5 eta 3, lehendabiziko aldiz, bitanturen aldea. Bana, Bina eta Iruna joan eta gero. Bitanto 3 segidan orain, 3 eta 2 aurretik izan baitira gorriak. Azkenengo hori, Aretxabaletak egindakotzat apuntatu dugu, pilotaka da oso izan baita. Atera du Idoatek. Eta Cecilio gerantzunezin. 6 eta 3. Pelota gatu erratea, periodista eta fotografota asko zeok, eta hor tarte hortak hunde, kamarak eta atzen eta zalduek. Kantxe handekia pelota. Hortxe duzue, Ceciliok eramaterik izan ez duen sakea. Antxapapean txokoan jarritako kamera hartutako irudiak ziren. Hau, doi, baina eraman du, eta ez du barkatu Idoate. Abiatu da Cecilio, baina oso urrundik, abiatu behar izan du, 9 terditik. Eta iritsi ezin, aurrera koldo. Jokin itxaniz, agizu azpeko teknikari nagusia bera dugula. Jokin, Arratxaldeon. Zalantza pixka bagen nuen beteko otezen pilotalekua edo ez, baina bueno, era bat ez da beteko, baina final batek behar duen itxura du. Hori da ez, bueno, zalantza zeren, batez ere ordutegia itxik ez, baina, bueno, ikusten da, jendea olako egunetan da responditzen dela, eta betiko bezala, eta bueno, falta da ber partidu handi bat ikusten dela. Etxian dagoena, edo soziadean, edo lagun artean dagoena, apari goxo batekin parte ikusten ere, ez da garaitxarra, Ez que da batzuen dago egun igandea baino hobeto, larun bat aizen da, ordu hobeago igual, eta beste batzuen dago igual okerrago, ez? Denentzako gustoko aizetea zai ezeten da, baina, bueno, esan dezun bezala hori da, soziedadean afaldu, lagunen artean, da partidua ikusi, plana oso ona. Ez dakit nikaiek ze menu izango duten, baina badakit guk ze menu daukagun, partidu honetaz gain, Aimar eta Juan final batean ikustea opari bada. Bai, hori da, ez? Naiz da ja askotan ikusi, beti desiatzen egoten geha eta gustora ikusten dugu, ez? Beti ez di irtetzen partidu handiak, bueno, haber kaso hontan, haber handi bat ikusten dugu, biak haber ondo ibiltzen dien, da, bueno, bueno, galtzen da bena ez da aterako gustora, frontoitxin, baina partidu handi bat ikusitxan, beste sensazio bat izaten dago. Jokin, teknikoki, biek korrika aurrera egingo dute, biek hori nahi dute, pilotaren bila joan, dominatu ezkero, aldala, tanto bukatzen zaiatu. Bai, horrela jokatzen da, ez? Baina, bueno, nahi do bentsat, Juan, lasai jokatzea, ez? Presea gabe ibiltzea, eta batez ere, bueno, velozidadea eman, baina ez bera askar ibiltzeagatik. Beste ritmoa jarri, baina ondo sartzen dalako eta erabaki zuzenak hartzen dalako, ez? Ez da izeten erreza, zebain askar ibiltzen die, joku askarra izeten da,
eta momentu baten gauza horre dena pentsatzea eta ez da erreza, baina, bueno, a ber, batez ere hasiera on bat egiten da ben, ez da azkenengo partidotan bezala, beti atzetik eta hori ez da izeten ona eta batez ere Aimarren kontra, okerrago eraindik. Baina, bueno, gogotxu da, ilusioakin, da, bueno, partido on bat egiten da ben. Nire gurasoek hori izaten dute, 22 eta 21, 22 eta 20 bukatzen bada partida ona. Eta guk horixe diogu partida. Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, 22 eta 21, partida estua ona. Beste kontu bada, baina tira. Zer moduzko partida eta ona, 22 eta 20. Oiturak. Ea, ona den. Eta hemen pixkana nagusitzen ditu bikote urdine, batik bat Arretxabaleta atzen nagusitzen aidek eta hiru bat ere aidez da pelota gehiago hartzen aidek eta lotxagabe eta ondo jokatzen ditu bikote urdine. Ezkerrez ere oso atzera Arretxabaletak. 9 terdiraino, eraman Zezilioa. Atzera Arretegi. 9 jaso Arretxabaletak. Erki etxitakoa. Hiruatek eraman. Zabalean deja da. Kanpora joan zaio Arretegiri. 9 eta 4 urdinak aurretik. Eta Elena Azpeitiak ondoan du Joseba Ezkurdia. Alaxe da, Xabier, hain justu, gaur finalean ikusiko ditugun bi zarra hundi hoiei lan handiak emandako mutikoa. Joseba, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Lagun animatzera? Bai, ez da dudik, hemen, joan partido bat egiten duen, da importantena berri irazten duen. Nola ikusi duzu berarekin, bueno, hemen frontoian hogetan, ez zara ibili. Arekin entrenatzen, baina tira elkarrekin entrenatzen duzue, bestela ere fisikoa, eta nola dago animoz eta fisikoa? Ongi, ez da importantena ongi daula, ni behakin bengoitxan kontra jokatu zuen ibili nintzen, da ongi ikusun ez da, eta bila bildurra eta kentzen behatzekoa, eta importantena hori da, ez da, ongi etorri dela, eta esan duten bezala partido bat iken duen, asirateik ongi hasten den, da konfiantza hartzen duen behan burukin. Gero badago datu bat, adibidez, Aimar lesiotik itzuli denetik, hain justu tanto gehien lautardian egin dizkio, dio Martinez de Irujok Aimar Olaizolari, buruz burukoan baino gehiago. Ba, ez da, hori azkenen estatistik, ez da, baina, ustez partidu denak diferenteak izaten dela, eta lauter diguanik aukerak ikusten dizkio, ez da, Aimarra irazeko, bakio Aimarra zema jokatzen, da 6-6 irazitu finalak, ez da, baina, hori ustez, joan edan papera egin bali mau, da konfiantzak inasten bali ma, eta velozidea sartzen, ustez, aukera hundik izango ditula partidua irazteko. Hor berda hasiera da, ez garrantzitsua, ez hartu eta sakearekin adibidez Aimarrek min handia egitea eta zulo egitea bereziki Aimarreko pari gutxi egiten duelako gero eta tartea zabaltzen badu gauza gero zaildu egingo zaizkiolako. Aimar bezalako pelotari baten kontra, hasieratik konzentratu da eta tope hasi beharra dauka, ez da, hor saietu behar sakea dunen min egin eta arrestoan altura hartu eta kentzen Aimarri, ez da, nire hasiera oso importanta izango dela eta tope hasten hasieratik konzentratu da eta errealo gutxi iten. Zu dei baten zain zaude, Joseba, ez dakit dei hori iritsi zaizun edo ez, ari gara noski binakako txapelketa hitz egiten, datorren asteazkenean izango delako aurkezpena. Ez da, dei horri luze nahi nahi zitxoin ez da, deitzen duen ilusiokin hau, ustez nire lan hau ginutela, eta oain enpresak aukera ematen ditzen, ematen badiu alik eta begin aproitzen saiatuko naiz. Bueno, batira, laizter izango da, erabakia. Eta jakingo duzu zagertatu den. Eskerrik asko, Joseba. Bale, zuei. Deiaren zain Joseba Ezkurdia. Asteazkenean alda, Elena? Ez asteartean? Bai, ez asteazkenean izango da, bai. Binakako txapelketaren aurkezpena. Haze pilota eraman duen hemen Retegik, Ezkerra irez, eta nola? Errez da oso ondo gainea, bai. Tanto bikaina jokatzen da ditu gainea. Oso ona, boleaka da ona, Cecilio. Hor, boti boleaz. Irujok eta Aimarrek aurrera egingo dutela, baina hau ere ez da atzera asko egin zalde. Oraintxe dator atzeraka. Eutsi Cecilio. Idoate Bexamarretik, baina oso ongi ireki du eraman Retegik. Idoate atzera gurutzatuta, Ceciliok oso ongi erantzun. Airea kenduz gainera horleku txarrera joan zaio, baina horren moldatu eginda. Txokora Jaso Julenek, tanto gogorra doa.
Eta ona. Baina, bikote gorri zinen gehin. Eta zer nolago tanto egin duen Aretxabaletak. Ikusten zen, araxe jona izuela, baina hobeto egiterik ez dago. 10-5 iragarkiak. Amarreta 5 aurretik. Idoate eta Aretxabaleta. Tanto ikuskarri egin du. Eta partida bikaina jokatzen ari da Markina Esamingo atzelaria. Eta hor tanto eman dute. Azkenean pasatu egin delako eta kolpea tira egin diolako. Eta horrelakoetan horixe erabaki hoi dute epaileek. Baina egia da arazo handiak izan dituela aurrera pasatzeko garaian. Horrentxe ikusiko horretxe duzu. Hor zabaletik pasatuko, eskuinaldetik pasatuko zitzaiola uste izan du Ceciliok eta horregatik zijoan txokorantz. Eta Aretxabaletak ere txokotik pasatu nahi eta Bimute jaundi metro gutxiko tartean. Cecilio moztu eraman Idoatek. Retegi erdira eta gero txokoan eskuiz deja efeto bide ondar zutan do, Idoatek. Eta bihurritu 11-6 17 274 pilotaka da 25 minutu ez oraindik lanean serio ari dira oso serio ere. Sakea luze Mikelek eskuiniz erantzun Ceciliok. Aretxabaletak atzera. Zazpira. Sotamanoz, Cecilio ongi. Erretegi sartu da ezkerzearra ona. Erki, txapagainekoa, baina Idoate ongi moldatu da, bolea zabalera orain hor da Andoni eta gurutzatu gainera. Gurutzatu eta tanto asko jokatzen ari duk, Asko bai. Ikaragarri jokatzen ari duk, Andoni. Eta partidu oso sartuta, ia jotzeago abituek ikusi zaiolako kinuz, da partidu sartuta pelotari, ikusi jendik eta berez kantxa kolokatzeko araien alaek, pelotariek. Eta fizikoki asko joek, hemen atzetik oso ondo defenditzen dik. Galdu gutxi jendik eta lehenengo mailan jogatzeko ere eta bai maila guztietan, baina lehenengo mailan hor goien ibiltzeko hemen atzetik ondo defentzi importanteak. Oso ondo kintzen dik pelota hemen atzetik. Golpez da ez tek hola pelota ikusgarri, baina aurretik eta ondo aprotxatzen da nahikoa. Eta gaurre ikusten nahi gaitu, lan handik nahi dela. Lan ona, gaurre, lan oso ona. Oso ona. Moztu Julenek, eutsi Idoate. Indarka. Ondo. Bolea eskura etorri zaio Idoateri eta Julenega zepilota galdu duen. Idoateri eskura etorri zaio eta eraman egin du, baina horixe oso pilota ona behar zuen horrek Julenentzat. Carlos Arguiñano, arratsaldeon. Berdin. Bueno, tira, final handi bat behar dugu. Hemen oso girona dago. Hemen oso girona dago eta ni seguru nago izugarrizko finala ikusiko dugula. Eta niretzako oso pozgarria da. Pelota, finala, Gasteizen, oso ondo, ni oso pozik nago. Dirua oso nabarmen Aimar Olaizolaren alde, sekulan ez du irujok dirua inmerke izan. Carlos? Hori, diruak ibiltzea eta jakingo nola zertan ibiltzean. Baina partidua bidia eta nik kontuz ibiliko nintzen. Eo zinetak irabaztea. Bi honenak. Bai, bi honenak, ja. Eta finalean normalean ea gaiatzea. Eta badak irabaztea bai batek eta bai bestek.
Eskerrik asko, Carlos, eta gozatu finalaz. Ondo pasa, gaur egun handia da euskaldunentzako. Carlos Argineno gozatzeko itxaropen oso zetorria. Gasteizko eta pilotalekura. Bai, Xabier, eta Aritxabaletak aldakeletarako bidea hartu duela. Bai, zaude Koldo, azken etenaldi bat egin behar daukagu iragarkientzat eta utxarte hausia aprobetxatuko dugu, gero joko dugu zuregana. Iragarkietaragoaz. Andoni Aretxabaleta ez da oraindik ageri, erkiziar duen, baina arazoren bat badu antza, eta Koldok zerbait esan nahi zigun. Bai, esan nahi nizuen, Asier, dagoa dala hemen, Asier, Olaizola, Arratxaldeon. Arratxaldeon. Bueno, anaia ondo alda. Bueno, momentuz bai, ez gero ikusi. Baina aurreko sentsazioak ere balio dute, batzutan pilotari egoten da urduriago edo beste batzutan, bueno, temple honean, bueno, hau berez da temple honeko ez da. Bai, normalen bai ez, baina, bueno, askotan berak ematen itxuraz, banutik ganen ematen ez, guain itxuraz lasai da, baina, bueno, ikusita, ba, bueno, txapelketa nola ion den, da, bueno, garbi dago, ba, ez dela igual joku puntu hoenen, baina, bueno, gaur jokatu behar da, eta gaur eman behar da dena, eta aber nola den. Behin baino gehiagotan entzun dugu azkeneko aste hauetan, Aimar bere abduktorearen kontu horrekin, Juanen behatzarekin, baina finalean daude. Ez dut esaten lesiongatik, ez bai Aimar eta bai Juan, nik uste lesioz aparte, ba, bueno, ez ditula harrapatu joku hola puntu honen, ez? Erakutsi dute, ba, hoben aldiela diferentzikin, zertik, ba, bueno, aurkarik asko jokatuta, ba, bile finalen, ez da horrein, zerbait esan. Den Inatzek ia beti bezala eta Saralegik egindakoa ere goraipatzekoa da. Bai, dudik gabe ez, nik uste Oinatzek aukera hundi eukizula, eta bueno, partidu haitzun aurregat ere, berak egun txar bat izan duzulako, ez? Oinatze zerbait gauz bat niri asko gustantziana duna da, opari gutxi gehitula, eta Eibarren opari asko nintzikun bere normala ez dena, ez? Eta ekaitzek txapelketa ikaragarria egin du, eta txiripaz etzun irabazi Eibarren kontra Larritan, ez? Profesional karrera ikaragarria egin duena, Asier Olaizola izan da, baina besta hau bukatu da momentuz. Bai, hala da, ez? Aztentzanen ematen du ez dela aietuko, baina konturatu gabe aietzen da, eta amazazpi urte eta erdi pasa ditut, oso gustora, eta guain, mendikan 15 urte bukatzen zit, eta guain udaran eta partidu batzu launekin jokatu gustora, bizko darro ikentzeko, eta beste bizi bat. Zuma badaukazu, Praga Txuriak berriz ere jasteko, ez da, aukeraren bat badago, jarraitzeko gutxienez, agian beste presio batekin, gutxiagorekin, baina badago aukera. Bai, dudin gabe ez, Garfekok nahi zuen berakin pixkazetzea, eta nik fisikak eta ez du problemikan, gehien hausten zian gauza hause da, pilota, eta Otxandorena eta Koka eta horiek hor daude, eta udaran partidu batzu jokatuko ditut, gustora, ez, inongo presio ikan gabe, eta laun hartan. Asier, zuerk izan emantek aurrera ere, ez ahaztu gurekin, Ez, hori dudik, ez ikusiko da berriz. Esko. Oraindik botillero lanetan mintzat urte batzuk geratzen zaizkio. Ederki egin du jokaldia horrere, Idoatek eta gero eta zulo handiagoa. Iruna joan dira, baina 16 eta 6 aurretik dira une honetan. Eta Elena Azpeitiak, arabar ilustre bat ondoan, Juanito Oyarzabal. Alaxe da, Juanito da ondoan. Juanito, Arratxaldeon, buenas tardes. Arratxaldeon, ¿qué tal? Ambientazo en el Hogueta, Mucho ambiente en el Hogueta, pues como todas las finales, ¿no? Y sobre todo las finales del 4,5 y sobre todo también las finales de Aimar y de Juan, ¿no? ¿Alguna preferencia? Bueno, yo soy mucho de Juan, ¿no? Lo que ocurre es que estamos acostumbrados ya en los últimos años y en las últimas finales a que Aimar pues siempre le gane, ¿no? Espero y deseo que este año pues esto cambie y que sea capaz Juan de ganarle, aunque lo va a tener muy complicado. Que veamos también una gran final, porque el campeonato ha tenido muchísimo nivel, las dos semifinales han sido preciosas y sería la guinda al pastel, ¿no? Bueno, quizá este año precisamente lo que estás comentando, ¿no? El campeonato ha ido más regular, no como otras ediciones que, se veía claramente que tanto Aimar como Juan, eran superiores y efectivamente en las últimas semifinales que hemos visto han sido muy competitivas y ahora esperemos ver un partido pues competido, vistoso y que gane el mejor, pero como digo, espero y deseo que gane Juan. ¿Te atreves a dar un pronóstico? Pues un 22-20 a favor de Juan. Es que ricasco, Juanito. Gracias.
22 eta 20 irujok irabaziko duela, esan digu Juanito Iertzabale. Beroa da, Juanito, eta berozalea ere bai. Juan Gustuko. 17 eta 6. Idoatek txokora, atzera Arretegi. Jokoaren ekimena hasieratik urdinena da. Eta pilotaleku honetan horrek asko balio du. Eta gehi duate oso ondo aidek jokatzen, bukatzen eta aukera gehiago izaten aidek. Baina asko sartzen, ondo mugitzen pelota, bukatutako beste gehitxo, baina oso ondo jokatzen ari dela. Ritmokin, bilatuz. Eta orain ere, zermien erki egin du. Aukerak asko, atzen puske kenduzio gaur Arretxabaletak. 18 eta 6. Idoatek egin duen 6garrena izan da. Eta nirekin beste botelleroa. Hemen dut nirekin. Patxi Ugi, Patxi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, ¿qué tal está tu pupilo? Bueno, bien, está calentando, ha puesto bien trampos, ha pasado un día bien y con ganas de empezar a jugar, ¿no? Bueno, es un partido muy importante, ya lo sabe, y lo que tiene que hacer, las tiras son bien claras y a ver si sale todo bien. Estos han jugado muchas finales, pero tú también has jugado pues, un buen montón de finales. ¿Se acostumbra el pelotario a estos momentos previos a los partidos? No, yo creo que cada vez peor, ¿no? Al vídeo es la novedad y estás un poco así, pero conforme pasan los años, el cuerpo, bueno, como más tensiones ahí, ¿no? Más, ya conoces los sabores, ya las sensaciones, conoces todo, ¿no? Y bueno, son distintas, ¿no? Yo creo que las primeras son las que más tranquilos se juegan y contra más pasa el tiempo, pide más tensiones. Sí, parece lógico, pero es así. En los principios de los partidos muchas veces son decisivos. Y ya hemos visto últimamente a Aimar adelantarse en esos inicios de los partidos. Aguantarle al principio o incluso superarle puede ser una de las claves de esta final. Sí, lógicamente sí. Es importante el principio, la mitad y el final no, pero el principio marca un poquito la pauta del partido, ¿no? Sobre todo el estar bien en la cancha, el darte confianza, ¿no? Últimamente por los partidos que están saliendo, Juan está entrando un poquito frío. Y esperemos que hoy pues, salga no, siempre quiere salir al 100%, pero bueno, que le salgan las cosas bien desde el principio. Para terminar, Pachi, saque y resto, otras dos claves de este partido, porque Juan, por la lesión, por lo que sea, en este campeonato no ha sacado muy bien y no ha restado casi nada. Ahí tienes toda la razón del mundo, ¿no? Hoy en día, con la pelota que se juega y con los jugadores que son tanto Juan como Aimar, sacar y restar siempre ha sido toda la vida en la pelota, ¿no? Pero yo creo que hoy en día es más con estos, ¿no? Entonces, Juan con el dedo no ha sacado nada, ha sacado muy justo el campeonato. Ahora la última semana ha sacado bastante bien, ya no tenía molestias. Y restar ha restado francamente pues regular, tirando para mal, ¿no? Si hay que sacar el partido adelante, hay que sacar y restar muy bien. Y yo creo que lo va a hacer, ¿no? Porque ha entrenado bien estos días. Patxi, suerte izan, eta partido una jugatu bezetela, eskerrik asko. Patxi Eugi! Eta Josan, logika hundirik gabea ematen dik, baina Patxik esan duen hori askori gertatu izan zaizue. Denborak aurrera egiten duen aurrian, teorian lasaiago egon behar likek pilotariak, baina ez du beti ala gertatzen. Beti izatela hor bat, nik beti izaten da lasai inorrezte gongo. Batzuk hor pasatzeanaek, barrungo arro eta nervio gorre honagatik frontoia junda berea eman iteguela. Eta beste atzuk ez duela maten. Oide, nervion kakoa. Eta beti izan duinik. Nik gaztetan da nervio izan izkin da, izaten izkin da partidu txar dezenteinin, hasierako txapelketako partidu baitan. Horreat izan, ne jokukin, ne lanakin fedeik neukelako, arten preparatua neolako. Hor goi mailan jokatzeko eta arten berde neolako. Eta urdun ikara izaten dugu horreatik, bakikelako, sakek errestatzen da, sakek irantzuten da, ezaitzela ondo biltzen da, sakeat sartzeie, eta pentsatze gurgoa esartu inotziak, eta ikar horrek nerviok indarri gabe dut daue. Baina urtekin jarri itiaz, konfiantza hartzen dek erekin, ere jokukin, eta atzenek urtetan, ia fallatzen dik ire gorputzek, eta nervioso hartze ez, ire gorputze fallatzek ilako. Pelotan dela baki, baina ia gorputze fallatzen azkin dek.
Eta urdun, ja, nervio gatzea berriz bueltatu jetu. Golpea jeitsi, ibili ere bai, bateko mina, bestekoa. Bateko mina eta bestekoa ere bai, ja. Azken bitantoak gorriek erdietxiak izan dira. Aurkarien oparitxoen bitartez. 9 Cecilio gaur hortik lan gehiegi egiten ari da gauza onerako. Retegi. Iduatek hor boleaz ez du ezer askorik egin, Julenek zabalean bazeukan baur zulua. Ezker hori gehiago aprobetxatu beharrekoa da. Hormabikoa. Jaso Julenek. Iduatek bien tartera, iritsi eginda Julen txokora. Ordu aukera. Buruz gain pasatzen saiatu da ezin. Keinu Cecilio bentzat. Hortxe dago Andoni, eraman olabai. Atzera Julenek. Eta oraingoan lortu du. 9 eta 19. Eta okerrez banaiz, Elena Azpeitiak, Gipuzkoako aldun nagusia, Martin Garitano jauna du ondoan. Bai, alaxe da, Xabier. Martin Garitano, arratsaldeon. Arratsaldeon. Pilotaz gozatzera. Bai, aberia ze egiten duen Irujok, oso Irujuzalea naiz eta badukate, zer nolako partida ikusten dugun. Bueno, tira, pentsatzen hon biarak Nafarrak izaki behar bada, etzen nuela lentasunik, baina garbi duzu gaur urdinaren alde egingo duzula. Bueno, bakizu, politikariok beti politikamente korrekto dena esaten dugula, baina kiroletan, zaletasuna da. Edozein kasutan, kontua kontu, ze itxura hartzen diozu, finalari iruditzen altzeizu azken boladan neurria hartua dio, bakarkako lehiaketetan Olaizolak Irujori, baina zer iruditzen zaizu finala da, edo zer gauza gertaliteke, dirua oso nabarmen, 6 txapel ditu, badu pixua ere, Aimar Olaizolak daukan palmares horrek, ze itxura hartzen diozu. Saltzarik ez, Aimar Olaizolak 6 txapela ditu, baina kontu hartu behar da, Irujok ez duela hemen hogetan inoiz galdu, eta geniozko kirolariek hori daukat, ez da, Sarri kale egiten dutela, baina baten batzutan, geniozko txapelak ere idazte dituztela. Bueno, ikusiko dugu, dana dela kirola da, ez da besterik. Zando dira partida ona. Bai, hori da, osatzeko. Eskerrik asko, Martin. Baitza zuei ere. Martin Garitano. Donostietik. Gasteiza etorririk. Aimar eta Irujoren jokoaz gozatzera. Lauterdiko final handiaz gozatzera. Retegik moztu eraman Idoatek. Eskuko pilota. Ceciliorentzat. 9 terditik eraman Andoni. Suertekin gaina. Bai, baztertu egin zaio. Suerte pixka batekin, baina asko jokatzen ari da. Joanak bidali digumezu bat, bikain Andoni, bai, atope. Elgoibertik indarra bidaliko genioke, baina badu nahikoa, segi horrelaxe. Eta Txanek berriz, frontoian dirua doblean, kirol jokoak interneten eta apustu makinetan, euroko 1,25 Olaizolaren alde, eta Olaizolaren alde apustu egiten dutenentzat, eta euroko 3 Irujoren alde apustu egiten dutenentzat. Goraintziak, baite hori ere Txan. Aurrera egin du horrela Ceciliok eta oso ongi moldatu da. Atzera Julenek arro-arro. Zuloa bazean, baina doktore indik. Teknikoki oso ondo indekor. Oso ondo indeko deka da. Gustagarria izan da benetan. Leku bazean, zuloa bazean, baina join inberdi. Zazpi egindako, Mikelek. Oso ona izan dek.
21. izan da, orain ikusiko dugu begira. Sokoan preso harrapatuta zeukan eta bera baino atzerago, baina azkar eta ongi egin du, oso ongi. Jokaldi hona Zeziliok, eraman Idoatek Retegi gaizki jotakoa, baina leku txarrera Andonirentzat. Ez dira. Eta challenge eta airean bota ez duenean. Barkamena eskatzera joan da, baina hor zintzezakeen ez erregin. Balazta onak behar ziren hor. Bolea zerantzun, Retegiren gantxoa behar bezala gozatu gabea, Zeziliori baztertu. Eramatearekin konformatu behar izan du. Idoatek atzera, seiterditik boleaz, gora! Hortxe amaitu da partida, eta emaitzak gezurrik ez dio, askoz gehiago jokatu dute. Idoatek eta Aretxabaletak atzeko kuadroetan jaun eta jabe izan da. Markina Semengo pilotari gaztea eta aurrean Idoatek taktikoki oso ongi jokatu du, tanto sorta ederra egin du eta benetan maila oso ona erakutsi dute asegartzeko pilotariek, askoz gehiago izan dira. Xabier, eta galdera bat bakarrik egin nahi dut, uste dut alako protagonista izan dela. Andoni, zorionak. No jokatuta. Bai, gustora maitxu ez da. Azkein bastante errez, baina partidu erdira arte bintzat, peloteo izan da eta gustora. Txapelketan parte hartzeko puntuak pilatu ari zara? Ba, izte izan, zemat aldu bian, baina, ni hor nahi, ez? Kentzen barik beti fundiako zut, bueno, bai, jolitzen joko maia hon bat nahi, da berroa zitzuten. Ezkerrik asko. Bale, zuri. Puntuak Zakura bildu eta bildu ari da, ez dago zalantzarik. Andoni Aretxabaleta gaur ere beste sorta eder bat bildu du. Oso ongi jokatu du eta garaipena guztiz merezia. Hauexek dira partida honek utzi dizkigun datuak. Julen Retegik egindakoak 4 izan ditu, airez bat, suertez egindako beste bat, eta atzean egindako 2 galdutakoak gehiago 5. 2 erasoan beste 2 garbiak eta behartutako bat ere bai. Idoatek egindakoak 7, Dejada 3 eta airez 4 galdutakoak erasoan bat, garbia beste bat eta behartutako bat ere bai. Oraintxe irten dira pilotariak, Iruko aurretik Aimar ondoren. Eta atzelarien datuak Zeziliok egindakorik ez du izan, galdutakoak 7 izan ditu, eta gainera beti Aretxabaletaren bizkarra ikusi jokatu du gaur. Aretxabaletak berriz, agintzeaz gain, egindakoak 1 dejadaz eta 2 atzean, galdutakoak 2 pilota garbi eta behartutako bat. Alde handia izan da. Pilotakadak zenbat, 415 pilotaka da, 46 minutura ez da iritsi partida, 20 minutu eta erdi jokoaren iraupena. Eta lauterdiko joko eremua mugatzen ari dira hor, lehendabiziko partidaren emaitza Idoatek eta Aretxabaletak 22, Retegi 2 eta Zeziliok 10, eta hemen jarri beharreko arrastoak jartzen dituzten bitartean, pilotariak berotzen diren bitartean, iragarkietara joko dugu, 5 minutu inguruko tartetxoa izango da, eta gero finalaren atarikoak eskainiko izkizuegu, eta gero finala nola ez, oso osorik, nor baino nor gehiago, lauterdiko txapel nagusiaren bila, Aimar eta Irujo, oraintxe arte. Gauan berriz ere pilotazaleok, 9 eta 17 minutu dira, zuzen ari gatzaizkizuek Gasteizko Hogeta pilotalekutik, aurtengo 2013 urteko azken txapela izango da, lauterdiko txapelketa nagusiko finala jokatuko dute Olaizola bigarrenak eta Juan Martínez de Irujok. Lehen ere 11 aldiz jokatu izan dute partida erabakigarrietan elkarren kontra, hau 10. finala izango dute. Aimar Olaizola 34 urteko goitzuetarra da.
Lauterdian inork baino txapel gehiago irabazi ditu, 6 final jokatu eta ez du bat bera ere galdu. Juan Martínez de Irujok 32 urte ditu. 2 aldiz nagusitu da Kaiolan. 5 final jokatu eta 2 irabazi ditu Iberoarrak. Aimarrek eta Irujok 78 partida jokatu dituzte guztira. 34 irabazita berdinduta daude. 9 finaletan egin dute topo. Aimarrek 5 txapel bereganatu ditu eta Irujok 4. Lauterdiko erregea Olaizola 2. da, baina gehiagotan nagusitu da Irujo Kaiolan sartu direnean. 5 eta 4 aurretik Aspeko pilotaria. Hori esegdatuak eta azkenengo horrekin bat baino gehiago harrituko zineten. Kaiolan da nagusiki, denean da Maisu Aimar, baina nagusiki Kaiolan ematen du dela Maisu, eta 9 aldiz jokatu dute elkarren kontra, ez beti Lauterdiko txapelketa nagusian, San Fermin torneoa eta horiek dena kontatuta, baina 9 aldiz jokatu dute elkarren kontra, eta 5 Irujok irabazi ditu, 4 Aimarrek, eta beste datu bat ere badago, pilotaleku hau, Juanentzat oso pilotaleku ona beti izan da, erasoko pilotarientzat, golpe biziko pilotarientzat beti izan da. Pilotaleku ona oso bizia delako, eta hemen gehiago jotzeak asko balio izan du beti, gaur egun ere bai, garai batean beste lur bat zuen, lur zuri-zuria, ura nik uste oraindik ere gorragoa zela, oraindik ere biziagoa, gerora aldatu egin zuten, lur ona eman zioten, baina honek ere oso bizia izaten segitzen du, pilotalekuak lehengo ezaugarri nagusi horri eusten dio, gutxi asko, eta hemen elkarren kontra jokatu dutenean Lauterdian, Irujok irabazi izan du, eta hemen galdutako finalik ez du. Pilotalekuak, Josean, izaten dik bere eragina, eta Juanentzat onik izatekotan nagusi duk ona. Emaitzako izatei eta beti izan depa indarreko pelotarintzat, gero aire jokatzen duen. Emaitzak eta logikak ere, bai. Gero airez jokatzen duen pelotarintzat beti ona izan dek. Aimar golpez da kutsizio izan dek, godek, baina honek airez da asko jokatzen da nik uste Aimarrentzate oso frontoi ona dela. Eta nik uste atzeneen frontoia gati Iruko irabazteko ez zula frontoia gati irabaziko. Egun ona olauko eta hobeto jokatu lako. Eta irabazitakoetan pare-parean ditu, Josean. Markaduk hori, Bai. Elkarren kontra zenbat esan du, 78 partida, eta 34 irabazita. Bai, zailedek, Baina atzeen numero ditu eta pik ditu gaundik, txapelketa final askotan izan ditu generaziontako pelotari gobena bezala pasako ditu historia eta fenomeno batzu bezala. Gaina ez pelotari goin mailako bakarrik, haundi batzu bezala pasako ditu historia. Eta pik haundi dilako eta oso ona dilako. Aimar Olaizola eta Juan Martínez de Irujo berotzen, joko eremua dagoeneko behar bezala zehaztuta, behar bezala markatuta, Iruko arrastoa, bostekoa, denak jarri dituzte, eta ikus dezagun bakoitza, pilotari bakoitza, pilotalekura sartu den unean hartutako irudiak ikus ditzagun. Juan Martínez de Irujo doi, harrapatu dute gure kamarek, hortxe duzu ezkutatzen, 7 galdera iritsi da Juan, eta iritsi denerako takoak jartzen ari zen Aimar Olaizola, beraz Juan 7 galdera, eta Aimar lehenago, ordurako ari zen bere prestaketa lanetan. Goizuetarra, eta gero, David Merinok esan digu aldageletatik irtena zenura, eta esan digu, oso giro lasaian zeudela, eta elkarrekin solasean lasai ziar dutela, txantxetan, elkarri adarra jotzen, baina hemen txantxak amaitu dira, hemendik aurrera, ez dago lagunik, aurkariak dira, eta 2013 urteko azken txapela nahi dute biek. Aimarrek lehen ere marka latza ezarria du, Lauterdian 6 txapel irabazitako bakarra bera da. Gero, jakina, egun hauetan irakurri dugu, jakina, baina Julian Retegik urtero jokatu izan balu txapelketa, ark ere hainbeste edo gehiago agian irabaziko zituen. Bai, hori hala da, baina bestalde, Atano hirugarrenak ere
urtero jokatu izan balu, irabaziko zituen, irabazi zituenak baino gehiago, eta behar bada Julian Retegik buruz buru irabazi zituenak baino gehiago ere bai, baina garaiak izaten dira, eta gaur egun, txapelketa ofiziala bakarrik ez, txapelketarik garrantzitsuenetako bata, askorentzat gustagarriena gainera, baina ez da beti jokatu izan, eta gainera luzaroan jokatu gabe ere egon izan ziren. Elkarrizketaren bat badute gure lankide Koldo Elena aurrera. Bai, dagoeneko pilotazaleek Xavier Estarriak prest dituzte eta klasikoak beti sortu duen burrunda hori sonbatzen dugu dagoeneko hogeta pilotalekoan. Aritz Garmendi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Hementxenago Aimar Olaizolaren aldeko kuadrilatxoarekin, tira, erabat prest animatzeko mutila. Bai. Gu abatsketako kuadrilla bagea eta Aimarrekin atope. Beak espero deu irabaztea. Partidu polit bat ikustea eta animatuko diu. Iruditzen zaizue osatuta dagoela eta bere honena emango duela. Denboraldi erdipordiko ikusi dut, baina nik usten dut bere emango duela eta Aimarrekin konfiantza oso dugu. Honek animo askorik ez du behar, ala ere ez? Ez. Aimar da eta frontoi guztietan esantzen bezala, frontoi guztietan ona eta gu behakin gaude. Dena den, behar izan ezkero, ez du prest haudete. Eskerrik asko eta gozatu finalaz. Venga, bai, zuri. Abaltzizketarrak esan digala, Josean? Bai, peña hundi etzokek, Aimarrek. Abaltzizketa larraiz alderriotan. Leku guztietan, baina hor behintzat hundi, Beno, lehen mezu batzuk irakurri ditugu, beste batzuk ere ari zaizkigu, iristen denak irakurtzerik ez dugu noski izango, baina egunaik Aupa Irujo, Azkoitiko txampaina lokaletik, lokala Aimarrekin, goraintziak Azkoitiar pilotari haundi takolori. Eta putre lokaletik, Azkoitiko putre lokaletik, Irujok eztik animo falta izango, Aupa Juan. Eta dirua, espero zena, edo entzun duguna baino pixkat gorago. 180 goitik eta 60 azpitik eskatzen ari diren dirua. Orain 70 entzuten dugu. Beraz, azerako erronkaiek dirua doblean aterako zela eta pixkat otxandu dira. Eta eitb.comen bitartez ikustea beste aukerarik ez daukatenak, Aserre xamar ditugu, Iker Agirregabiria Sueziatik partida ikusi nahirik, Estonba González ere bai, Marisol Castillo ere bai, eta eten egiten omen da seinalea, eta ea gure lankideok, Bilboko egoitzako lankideok, hori konpontzeko modurik daukazuen penalitzateke. Urruneko bazterretatik ikusteko beste biderik ez daukatenek. Baldintzarik egokienetan ikusterik ez izatea. Ea horra alegintxo bat egiten dugun eta kontu hori bideratzen dugun lehen bailen. Aimar Irujo. Bai, eta Xavier, hemen abesbatza martxan da, aurrera, Elena. Bai, orantxe izan gara Aimar Olaizolaren aldeko jarraitzaileekin eta goiko armailan pankarta eta guzti hementxe dira. Martinez de Irujok lehioan daukan peñaren kideak. Eta gure ondoan, Ander Olea, presidentea. Ander, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Tira, zuek ere Estarriak prest dituzue mutila animatzeko? Bai, prest, ailega da momentua, eta oin ez dago ja martxa atzeko batik, oin berda aurrera beti. Bauzu esperantza mutilarekin? Bai, nik gaur erdian dago, nik uste dut da esperantza badago eta aukera bere bai. Leioako peña bat, Leioako pilotazaleak Irujoren aldekoak. Bai, Holanda da, Irujo berezia da, berezia. Frontoien eta kanpoan bere eta, bueno, hori peña montaken duen eta menga goz, eta aurra segi da. Bueno, hasiera oso garrantzitsua da eta hor zuek bultzaka behar duzue.
Bai, saken egongo da partidu ikuskera asko, sakean, eta errestuan beha sakean sobetu da, gaurko partidu sakeak asko deko irabazite. Bueno, eskerrik asko eta gozatu finala, Sander. Bale, eskerrik asko zuen. Heine bat Aimarren aldekoa, bestea Irujoren aldekoa. Ez dut ez, babes eta jarraitzaile eskasierik bi mutil hauek. Epaileak deika. Badoaz bi mutilak. Eta Gerriko Gorriaz, Aimar Olaizola. Maltendara eta Gerriko Ludiñas, Juan Martínez de Irujo. También nombraremos a los que ejercerán de jueces en esta final, José Ramón Ibarguren, Félix Pinto eta Mikel Arreio. Seguirán protokolo betez, txapa jauti eta zein pelota dipiriko duen pelota jokuan jakingo dugu. Sakea galdu du gure kamerak galdu du. Gorri. Aimar Olaizolaren zat beraz, lehen da biziko sakea. Pelotaz gozatzen dugun partido horta. Eta ekitaldia guztoko izela pelotza. Eta hau, eskatila hau. Ez da Arane izango. Bai, alaxe da, Xabier Arane Aranera, altzen hori. bai. Martinez de Irujoren alabazarrena eta ondoan, ez dago urruti jaio berria. Adinagatik pentsatu dut, hor da Gema, eta bai hori Gemaren ama izango zen. Amoraren besoetan Arane eta txikiena jaio berria, Seaskan, lasai ederrean. June, Martinez de Irujo da, txikia. June. Xabier eta zi baino lehen. Ea Martin aluztezari galderatxo bat. Bueno, Martin, lehen biziko sakea Gorri, baina hemen dan aurretik dago eta dagoen giroarekin uste dut ordu eta ederba pasatu dugu. Nik uste baietz, Juan oso ondo ikusten dut, pelotako aukeraketako egunean oso ondo ikusi oso zentratuta, gutxitan ikusi duten bezala, eta gaur ere berearekin naiz eta oso ondo dago, eta nik uste partio handi bat egingo dula gaur, kontrarioa Aimar izango du, baina nik uste Aimarre iraztekotan joan dala pelotari bat iraziko diona. Ea azter horretatzen den, gero izango dugu, ez ere hitz egiteko aukera. Eskerrik asko, Martin. Vale, gero arte. Martin Alustiza, Aspeko intendentea. Asier Olaizolaren anaia eta botillero duenaren azken aholkuak entzun. Eta Aimarrek aterako du. Aurtengo azken finalari hasiera emango dion sakea. Hasi da finala. Irujo kongi erantzun dio, oso ongi. Behartu egin du gainera. Ireki eta Aimarrek ezin. Bat eta huts Juanek.
oso tanto ona jokatu du, errestoa benetan bikaina izan da, hor boleaz pixka bat jauzi eginda edo jo behar izan du Aimarrek eta gero pilota oso garbia galdu dik, Bai, bildu beharrekoa behintzat. Hor ondo iriki, baina jarrita zegoan eta pelota oso ona galdu dik. Beldur pixka bat izan ote da jokaldi horretan. Ez da gibanik, hortxe duzu, gerria sartuta utzi beharrekoa zen, baina ez da gibanik. Asier, serio. Ez zitzaion asko gustatuko lehenbiziko horretan ikusi duena. Ander Etxeberriak, hemen gatxaudek askoikiko iskiturri soziedadin afaltzen, eta hemen irujo girabaziko ulo usteie. Oeta bitie, oeta bat. Eta Xavier Jogerosek beste abaltzisketar bat, Olaizolaen alde. Aupa Aimar eta animoak abaltzisketatik. Ostaizkak, haupa Juan, irujoren sakea gaiztoa, ongi erantzun dio Aimarrek, bikain. Sake hauen baino nola zehatzen. Eta gantxoa orain, ongi bildu du Juanek, oso ongi. Oso ongi bildutakoa izan da, eta gauzak ez zaindu egin dizkio. Eta baino gauzek oso ondo indizki guaina Aimarrek, Sake errestotia zita, sake erantzuten hobena, Eta gero hor... Eta gero gantxoa ere oso ona. Hau oso ona, gantxoa oso ona, eta hemen eba, txokon. Suerte txarra. Gantxoa lehen da bizi oso ona, baina gero irujo bere zain guziok, Bai, ala eta guzti txokon guzteko zuen txarra. Jokaldi ondo indik. Bita huts, atera du Juanek, anketara etorri zaio, baina eraman Aimarrek. Irujo, ezker ormandu. Ez da gaino ondokun aurreak. Eta gero oso behan hartu du, lehen da biziko tantoa Aimarrentzat, bat eta bi. Ez tik asmatu aurre juteko garaien, da gero gainea jokaldi itiakunde golakotan bakik. Gaizki jun, da pelota txarra balimak. Ez da presaka hili behartatu bukatzeko. Aimarren pilota kantxara. Izetako Josek handienetan bi handienak berriz ere kontrario final ona izan dadila eta onenak irabaz dezala. Horixe behar diago. Eta bukatzeko Aimarrentzat nire botoa. Erantzuna aparta berriz ere. Ona baino hobea, Eta gero zero dago gantxoa. Irujo jokatu duen tantoa ikaragarria izan da. Sakeari eman dion erantzuna, aparta bi aldiz erantzun behar izan die sakei, bietan ere oso ondo ibili da. Eta gero gantxoa. Gantxoa aurreak ajunda ikusgarria. Ikaragarria. Ikaragarria. Gordetzeko mungo tantoa izan dekau. Bai, horixe. Latza. Gorde eta askotan ikusteko mungoa. Motza baina oso ona. Doktore guaine, Sake gaizto horri. Indarzu eta ondo sakatzen nahi dalako. Irujo. Juan. Hor baltarri bini da. Guaine tanto ono jokatu luze, baina hor azpitik zetorren pelotoi motzen gainea bildu garreko pelota. Pelota tonto galdudik. Bi eta iru. Hortxe uzu errepikatuta, botea pixka bat zabalera ere egin dio, baina... Hala eta guztiz bildu garreko egintzat, gutxi bildu.
Atera du Olaizolak. Txokora. Engainatu egindu, Zabalera bidean zen. Eta txokoan utzi du arroantxean, baina nahikoa izan da. Eta azkartziak ez, 6 tanto jogaduta eta 26 pelotak Bai, gara. eta 6 minutu oraintxe. Olaizolaren sakea, Luzegi. Bostetik atzera joan zaio Olaizolari. Horri esker sakea berreskuratu du Juanek, eta pilota berberarekin segitzeko asmoa di, Josean. Bai, eta gauza ipagarrik eta dotor egiten nahi ditu, baina alkarri erreztasun Bai. Eta ez da azkenen pelota Galdutakoak oso nabarmenak izan baitira. Sakea beti da nabarmena, baina bestela ere bina pilota nabarmen galdu dituzte. Bai, ez da azkenean pelota aukeraketan esan zutela pilota gantzekoak direla, ea, gaur zer eskaintzen duten. Eraman Olaizolak. Irujo. Ezker Ormaioz, Naita, Sotaman Ozaimar, bole azkoan, bole indartsua. Eraman Olaizola, Juan. Ez du gurutzatu, aukera ona zuen baina beste bat. Oinetara, baina ongi moldatu da. Botea egiten utzi Juanek, zazpitik eraman, Aimar, ordu aukera. Gantxoa, iritsi egin da Juan, luze jarri, Olaizolaren bolea. Aimar, gurutzatu egin da Juan. Ireki orain ongi. Eta Aimarra ibildu ezin. 5 eta 3, aurreko orman izan du pixka bat Zabalera egin pilota horrek, Josean? Bai, Zabalera egin bai, eta hor zain duitzaiok Aimarrei baino, hor Zabalen aurreko partidutan bai, eta hor bildu gaunen eta aurreko partidu importanteetan semifinaletan da galdu eta gaur biharren nahi gola esku ibiltzeko garaien behintzat alde indiona, Hala eta guztiz biltzeko azala dituzetan nahi, Neuri ere bai. 5 eta 3, pilota aldatu egin du orain honetan Juanek. Hemen aurretiz pasa zaion peloto izan dek. Ez da izan bateraino galaraziote dion, baina... Pixka Zabale egin di peloto horre baino. Pixka egin di, baina hala eta guztiz eramateko gainea abiadura etzin ikaragarria bilti hor ezkerrez markatu bakarrik egin di. Irujoketa. Eta lau galdutako Aimarrek, Sakea pasa tarten dala. Bai, hori tarten dala, baina hori ere galdutakoa, noski. Azkoititik beste mezu bat gaur badan. Tikitaka, Iskiturrin basurdie jaten nahi gaituk, Irujo bezalako basurde zarra, baina gaur Aimarrek errez irebazikoik. Indartsua, erdira, eta Aimarrentzat ez dakit ez ote diren txarrenak une honetan hauetxek. Nik lehen gon esanin, be partidu baten, ezkarrak nahi ondo erantzutuzi esakei. Nik ez di esaten eskubia erdia sakatu baina behintzat saiatu, eduratan esanin. Eta nahi irupena zekoet hemen Zabaleko pelotoitan da, Aimarrei biltzea kosta etizela, movimentu egitea, kosta etizela, gerri hor sartzea kosta etizela. Hor ikusi dugu errepikapen horretan, Eskurdia jogatu zuen eunen esanen. Eta hain asko sakatu zen Eskurdiak egun hartan, baina hain ondo erantzutizi esako dugu. Haingoa, duen. Sake oso nahi izan da eta behira non jarri duen. Juanek erdira. Atzeraka etorri behar orain. Eta eramatekoa. Atzeraka etorri behar izan du, baina biak ere galtzale da biltza. Eta bizi jokatzen bai, ari dira, baina galtzailea biltza. Aimarrek pilota aldatu nahi du.
eta iragarkietaragoaz. Ikus ezazue azkenengo tantoa errepikaturik. Oso laburra izan da. Begira nola erantzun dion Juanek, oso indartsu eta luze. Oso ondo, Oso ondo. Suertekin, Eta gero pasatzen utzi dio Aimarrek bi arrastoak ere oso gertu zituen, Zabalekoa eta Lauterdikoa, baina bietan barruan izan da. 7 eta 4 aurretik Iberoarra. Hotzeko aukera izan dik, Aimarrek baino pasatzen utzi zio. Hor suerte izan dik, baina errestoa bikain izan dek. Atera du Juanek. Eraman Aimarrek. Olaizola. Ezker Orman sartu zeia, baina goitik ongi moldatu da. Ormabikoa, ez osona. Aimarrek bildu. Gantxoa. Behar bezala markatu gabea. Juanek ere erdian utzi du. Bebetik bere buruari denbora eman ez ongi. Olaizolaen sotamanoa. Juanen bolea biurria. Ireki Aimarrek bikain. Tanto ona, oso ona. Txokoan luze Aimarrek. Eta pasatu egin du gainera. Bikaina izan da benetan. Eta Juan atxeden setera ator. Esertzera baldimadoa behintzat. Beste utxarte bat egingo dugu. Alaxe da bai. Eseri eginda. Eta iragarkietak. Bost eta 7. Juan Martínez de Irujo garazoren bat ote du esku horretan. Hala dirudi. Egin beharreko moldaketa egiten. Eta aurrerantzean zuen mezuei erreparatzerik ez dugu izango, geuk ere konexio arazoak ditugu eta. Baina partida behar bezala eskaintzeko ez. Olaizolaen sakea. Eta ez da pilota berria, nahiz eta bili diren, lehen ibilitakoa da. Gaizto, oso ongi erantzun dio. Aspaldian ez bezala ari da Irujo sakei erantzuten. Olaizola. Juan aurreratu eginda, bolea. Jaso Aimarrek. Hor aurreko tanto motz zehatu dik, boleaz da Lautardi motzen jokatzea arriskutsuek. Ordu aukera Juanek. Ormabikoa eta tanto. Orain honetan bi bolea jo ditu. Diagosonak lehendabizikoarekin behartu egin du. Bigarrengoarekin 8. kintzea erdietxi. Eta etenaldia orain Asierrek eskatu du Aimarrentzat. Ipintzartekaria, Gabon. Berdin. Aldatu egin dira gauza. Bai, aldatu egin dira, eta nik batzutan harritutak gaunez, nola prentzak eta nola itzen du nahi azkar, dirua doulian ertengo zela, nik goiko diruk ez baina nik usten. Baina hemen, 6 edo kantatu duzu? Zeikuek egon geha kantatzen ordu berdira, pasa, esate bateako. Gautik etzen dira, eta azkenea 70 gehin dira, utzanakin. Eta orain zaten nahi zaten? Oain dirua urdin eta azpiko dirua falta guain. Hona emarra. Ekoiko falta eta guain, ekoiko falta. Hori da. Hor bakizu zan nahi du, bizizera ondira hola hemen. Eskerrik asko. Ipintza zestoar, Lizaso zestoar artekariaren hitzak ziren horiek, dena den prentsak esan du, baina atzo bertan gugurretxun elkarrizketatutako artekariak ere hori esan zigun, dirua doblean zegoela. Eta gaur bertan ere, Mikel Berasaluzek esan digu, laurik agian ez, baina bostak bintzat, 50-ekoak bintzat izango zirela. Eta ipintzak berriz esan digu, azkenean benetan horrelako konturik ez dela izan. Baina joko makinetan ere hala izan da. Zeuek esan duzue, Aimarren alde bat eta 35, Irujon alde bat jokatu eta 3 irabazteko modua. Nik ura ez dut hainbeste ezagutzen. Makinetako mundu hori. Hemen mintzat,
€60 eskatzen aritu direla azpitik, eta ordu erdian aritu direla, eta gaineko dirurik ez zegoela. Eta azkenean 70-koak egin dituztela, eta orain dirua urdin, Irujoren alde, eta Aimarren aldeko dirua falta. Sakea, ozta, baina pasatu eginda Irutik. Hor bolea kaskarra, Aimar Kesu nik uste. Leku igetzi gutxi, beharren bezku lutzatzen. Olaizola. Indartsu oso. Eraman Juanek. Aimar. Eraman, zaila, Kantxoa eta Doktore. 6 eta 8. Ondo mugitu pelota Aimarrek eta defentsari ondo Irujo gain kontan. Hemen izan dek esku lutzatzen behar bezala utzi iztiona. Eta egia da. Hor mugimendua behar bezala bukatzeko tarterik ez dio utzi. Badoa Olaizola. Horre, ongi moldatu da. Gero Zabaleko pilotara iritsi eta ongi gurutzatu. Eraman Aimarrek, Ireki Juanek, eutxi Aimarrek, Irujo. Oso ondo, Irujo. Oinetara joan zaio. Sokoan luze, berriz ere oinetara, baina eraman Irujo. Azkenean bai, kanto ona jokatu dute, Bata erasoan ibili da, pilota biurri asko etorri zaio Aimarri bata bestearen atzetik, hanketara pilota asko etorri zaizkio eta ongi moldatu da denetan ere. Pelota oso zaila eraman. Baina kentzea ezinezkoa zen, eraman bai, baina kendu ezin, behin eta berriz Juanentzat erasorako pilotak eta azkenean berriz ere txokora. Eta earki engainatu ditu, posturekin, Hor ugitzeko zen jarri eta Doktore. 9 eta 6. Hogetaren begiradapean gaur egungo bi izar nagusiak. Urteko azken txapelaren bila, urteko azken aurrekoa, atzo Estefan Lemunok lortu zuen. Tolosako Beotibarren jokatu zuten Lemunok eta Olazabalek promozioko txapela, promozioko finala. Hasieratik izan zen, hasiera xamarretik izan zen aurretik Lemuno, eta partida ondartu eta gero alde handia lortu zuen gainera, 19 eta 10 aurretik jarri zen, eta gero bi tantura gerturatu zitzaion bi aldiz ere Olazabal, baina azkenean Bogotan sortutako mutilarentzat txapela. Eta datorren urtean lehen mailan jokatzeko aukera, baldin eta kontratuarekin segitzen baldin badu, orain berehala bukatuko zaio eta biek ere izango aldute segitzeko aukera, biei bukatzen zaie. Zorionak Estefan Lemunori eta zorionak Mikel Olazabali ere finalera ez da edozein iristen. Sakeak 9, errestoak 6. Atera du Juanek, gaiztoa. Eta txapara joan zaio Aimarri. Zaila zen, Irujok sakearen bitartez lortu duen bigarrena, lehenbizikoa eramatekoa. Erdi-erdiko ura. Hau, tanto egindakotzat apuntatzekoa. Eta hori ere ez da iritsi lan erdietan alde polita du. Polita ez, ederra. Juan Martínez de Irujok. 104 pilotaka da. 17 tanto jokatuta gero. Une honetan 23 minutu partidak. Jokoak 4 besterik ez. Eta lehen erdia azkarra, Josean? Azkarra izan dut, bai. Eta atzenen pelotaka desente joituk, Hasieran tanto azkarrak eta oso gutxi peloteatuk izan ditu, baina ia numero pixkana gora baziazte.
eta iruko lan hona iten, ondo sakatzen nahi dek, batipat ondo restatzen, da gero pelote hone, velozia. Sakeak atera eta sakei erantzun, txapelketa osoan ez bezala. Bai, oso lan hona iten, da pelota bizitze biltikio eta zentzukin da ondo jokatzen nahi dek. Eraman Aimarrek. Indarzu ikusten dek. Biurri, ongi atera du Olaizolak. Bolea luze berriz ere, eraman Aimarrek. Luze muy jende. Moztu Juanek, eraman Olaizolak. Hanketara eta zerura joan zaio Olaizolari. 12 eta 6, eta Josean bolearekin asko beharturik, baina beste zenbait pilota lekutan ez zian hainbeste behartuko. Frontoia ere hemen asko bitzen dek eta oso bizia. Azken etenaldi bat egin beharra daukagu. Eta oraintxe bertan egingo aldugu lankideok, eseri egin baita Aimar Olaizola, eseri eginda, azken utxartea izango da, eta honen ondoren amaierar arte etenaldirik gabe jarraituko dugu. 3 jok 12, Olaizolak 6. Etenaldia. Aimarrek eskatua. Adoa Juan. Isak Malikek eitb.comen bitartez. Pilotako Messi eta Cristiano aurrez aurre. Erantzun Aimarrek. Ezker zehar ona. Jaso Olaizolak. Ongi Juan. Lutze eta Juan bilezuteko aginduta oso ondo, gauzen ondo itxera nahi dek. Irujo. Bolea ona, agintzen ari da Juan. Hori etzaio eskuan behar bezala sartu, baina behartu dual ere, boti bolea zeraman Aimarrek, txokora Juanek, ez du engainatu, Punpalaster eraman Juanek, ireki Aimarrek, eta ezin! Tanto gogorra eta ona jokatu dute. 121 pilotaka da, azken 15 honetan joak, 18. Tantoa bikain izan dut. Bikaina eta gogorra, Bai, gogorra eta iruko gehienen zehatuik, agindudik, ez dik asmoa dugu gatzen. Eta gero Aimar hor aukera izan duen, era bihurritudik eta dotore gainea, hor iruko iritsi baina asko behartuta. Asko behartuta. Azpi eta 12. Josue Lortzak dio, kuadreian ari direla partida ikusten, sarrerari gabe geratu direla eta goiko sarrerak denak agortu baitziren, saldu ez dituztenak, dozenaka batzuk, garestien horiek 100 eurokoak. Eta ez da harritzekoa gaur egun. Xabier norbait agian egongo da pentsatzen, edo ariko da pentsatzen, pilota aldatu eta joko aldatu daiteke. Dagoeneko pilota denak erabili dituzte. Erdiko sakea. Erantzun Juanek, dejada kaskarra. Aimarrek luze ireki. Eutsi Juanek. Olaizola. Aljetata. Beharki, Eta hor ezkerra irez sartzeko aukera, ez du behar bezala gurutzatu alere. Arro, Aimarrek pasatzen utzi, eta oraingoan bai. Oraingoan asmatu du. Larri zen, Orain ikusiko dugu. Goiko solairuan kokatutako kamera bat badugu. Eta orain ikusiko dugu.
Garbi. Ez tek ikusten behar bezala, bai, epaileak galera zen epaileak ikusten dega arraskoti. Ikusten da, sumatzen da. Justu, baina garbi. Zortzi eta 12, azken bitantoak Olaizolak. Ez sakatzen nahi, oain, aspaldin, Erantzun aparta. Erantzuna oso ona. Irujo. Ordu aukera, Txokora, jaso Aimarrek, eta bere buruari denbora eman. Ormabikoa boleaz, baina urrundik, Patxi Euria Serre, ez zaio gustatu. Ireki Aimarrek, Bildu Juanek, ongi. Beste bolea bat, Ormabikora, Bildu Aimarrek, Juan, kantoko horra benetan, Juanen aukera, Txokoan luze, eraman Aimarrek, Juan, motz-motzean, eraman Aimarrek, Juanek Txokora nahi zuen angulua jodu, Ormabikoa eta tantoa gorri. Orain arteko tantorik gorrena, 26 pilotaka da, eta Patxi Eugiri etzaizkio gustatu, Irujo gorjo dituen bi Ormabiko horiek boleaz. Eta aukerak izan dizkik, agindudik, atzeneko tantotan agintzen nahi baina ez tekasumatzen nahi bukatzen, eta atzenen tantok Aimarren alde ero ditu. Guai tantotan oso ondo jokatu nola, bi baina nahi etzaizkia gustatzen, zaila baita ondo ateatzea. Batez ere lehen da biziko abintzat oso urrundik egindako izan du. Eta eskarpa eta iman da baldakik zeman behar dugu, gainatzen herri-herrien aluztu duztendek, eburu esaltzen dek. Hor, gora beratzau, nondik jotzen den. Motzen da jozkeo eta angulo gehiokin, baina hortik baldaki urrutitik jozu zeman behar zaion. Eta zailedek, hor, izkutatzea. Bi pilotariak aulkian oso nekagarria izan da tantoa eta Aimar ez da. Ormabiko asko egitekoa, baina orain honetan Juan barruan zeukan eta ederki bukatu. Ez galderatxo bat. Gauza bat bakarri dakit, garbixana. Irabazi nahi duenak lan asko egin behartu duela partidu honetan. Bai, oin arte Irujo zentrago eta goeto guzti da, sueltoa. Aimar lotuago, itxein dabe tanto bat gogorra. Azkeneko tanto bizitan aportzu bat solta da Aimar, baina oin arte niko lotuta guztio. Askotan aldaketak ere etortzen dira horrela, zen nahi dut pilotariak tanto on bat egin eta bere buruari konfiantza ematen dio. Detaile hauek ere asko balio dute. Bai, batzutan tanto gogorrakin azten zara apur bat konfiantza hartzen eta besti bizkat bajatzen ez, baina ez dakit, bat bakarrik onda gogorra, ikusiko dugu. Olaizola anaiak, elkarrekin solasean. Irujo zutitu da, eta kantxarantz. Bi eta huts aurreratu da Irujo. Bat eta bi, 3 eta 1, gero Irujo aurretik Iruna, geroztik aurretik da Iberoarra, 6 tanturen aldea ere izan du, 12 eta 6, baina azken 3 tantoak segidan egin ditu Olaizolak. Gorduzue Tormendia, asegartzeko zenbait pilotariren prestatzailea. Aimarrena ere bai, eta Saralegirena. Erdira. Sake bildu, Eta Irujok indartsu erantzun dio, baina Arroegi. Ez zatak irutzen nahi eta idanik erdia sakatzen, Ez zekia, pamotei. Zer esan, hainbeste izan ditu gila bata bestearen atzetik. Baina arazorik izan balu ere, baina orain arte, hau, suerte txarra ere badu, goiko txapara joatea, baina... Oraingoa gurutzatu du, Juanek erantzun,
Eta Aimarrek ez du barkatu, 11-12. 6 tanturen aldea izan du iberoarrak. Baina partida berdintzeko behar zituen 6-etatik 5 segidan egin ditu Goizuetako azpiak. Partida zabal-zabalik, pilotaka da, 163 eta hasiera oso azkarra izan dik eta pilotaka da gutxikoa, baina ari du gogortzen, Josean? Bai, asko gogortzen, atzereko tanto... Ari duk ez, asko gogortu du. Bai, asko gogortu, atzereko tantoko eta horra oso gogorra izan ditu. Atzeneko hau ez, baina aurreko. Ezker Orman sartzerako eraman Juanek, ongi. Ez du gurutzatu horre aukera ona zuen ba. Olaizola. Atzeraka etorri eta bikain. Alture eman da, kendu duz da. Beste aukera bat, txokoan utzi du, iritsi eginda Aimar. Juanek txokoan luze, eraman Aimarrek, gogorra hau ere, berriz ere txokora, jaso Aimarrek. Haze tantoa. Ematen ari da Juan, ezkerra irez. Orain moztu, eraman Aimarrek. Zer da hau? Moztu, jaso Olaizola, Juanek txokora berriz, bere burua saldu eta Aimarrentzat tantoa. Zer nolako aukerak galdu dituen Juanek. Zer nolako aukerak galdu dituen Juanek kantonetan. Era bat, agintzen izan dugu hasieratik, oraingoan ere erantzuna, sakeari emandako erantzuna, aparta izan baita, beste 22 pilotaka da, 12 doaz, eta ia 200 pilotaka da. 195, tanto ikaragarria, orain arteko onena, zalantzari gara. Bueno, zalantzari gabe, iru eta bateko ura ere guk ura geneukan orain arte oberentzat bereitzita. Motza izan delako, baina berez behar bada oraindik ikusgarriagoa bai, baina hemen 22 pilotaka da izan dira. Eta iruko agintzen zeintzenik, oso ondo jogatzen zeintzenik, baino kanto bukatzen ez dek asmoatzen nahi atzeneko 4 bostetan. Beak nagusitue, beak agindu dit, eta atzen tantok gorri eroi ditut. Eta ez dago erraza, zer gertatu behar duen asmatzen. Sakea gain ondi erantzuteari utziko balio, Aimarrek aurrera egin dezake. Sakei orain arte bezala erantzuten jarraituko balu eta tantoak bukatzen asmatzen hasiko balitz. Juanek egingo luke aurrera. Auskalo, orain ere nola erantzun dio. Eta tantoa urdin Aimarrek pasatzen utzi eta bigarren goz utsegin dio bistak. Bigarren goz, hor kolpea tiratzeko lekua bazuen, baina orain ere sakeari oso erantzun ona. Oso ona. Hortan atzenen suerte pixka batekin, baina hor oso sake gaiztua eta zitzala zalako haingoa. Hortan aitortzen diat, Josean, dezente harritutan aukala. Bai, gaur oso ondo. Garbi izan da. Ia metro erdi, sobrako zaio. 30 zentimetro. Eta hor Aimar etorringatik bea atzeneko tantotan esan detena, agintzen saitzezin, ondo jokatzen saitzezin, bukatzen ez dik asmoatu. Hor itxuatzen ibiliek, indarka ibiliek eta ez dik asmoatu. Baina ondo jokatzen. Jo, aipatu gara zau, Aimarren lanare, bai, luego geho defensane, bai, ikusgarri izan dek. Barrun, oie. Eraman Aimarrek. Aztu Juanek. Ireki, luze. Olaizola. Ezker Ormaran. Juan ez da ongi joan, baina gero ongi moldatu bai. Bebetik, luze berriz ere, Aimar boleaz. Punpalaster Juan, pilotaka da okerra. Ireki Aimarrek. Eta hau, pasatu eginda. Eta Patxi Euri ez dago eroso aulkian ikusten baitu. Tantoa bukatzeko aukerak bata bestearen atzetik dezente izaten ari dela. Jokoa nausitu egiten da, Juan. Nausitu egiten da eta ekimena, jokoaren ekimena berea da. Baina
Tantoak bukatzeko pilotalekua proposa izanagatik, eta horretarako doai aparta izan arren, horretan ditu zailtasunak, hor dituzue Juanen Amaginarreba eta Alaba Arane. Amairuna. Hor duzu Patxi. Aimarren sakea. Luze, eraman Juanen. Gantxoa bebetik, iritsi egin da Juan, Aimarren aukera ez du barkatu. 14 eta 13 Olaizola aurretik. Aspaldik, lehendabiziko aldiz. Aspaldiko partez ez, hasieran ez baita aurretik izan. Lehendabiziko aldiz aurretik, Aimar. Zortzi eta bateko partziala darama orain, Olaizolak. Tanturi gehienetan, Juan nagusituta hori. Eta jakin alizan dugunez, errezkan egin dituen 6 tanto haiek, hain zuzen ere, Irujoren pilotarekin egin omen ditu Aimar Olaizolak. Olaizola. Eraman Juanek, oso motzean geratu da. Sortamanuzkoan erdira. Bildu Aimarrek luze-luze. Bila doa. Eta ez du barkatu orain ere. 15 eta 13 eta Juan aldageletara doa. Eta Patxi Eugi ere bai, Paco Zorro hartu. Eta aldageletara abiatu da. Iberoarra. Aimar Olaizolak ez du partida erraza izan orain arte. Gehienean menpean hartuta batetik bestera dantzan, baina defensa ikaragarria beti ongi jarrita, eutxi. Bemo puntuiko benezio gati honi irabazta zaila gaur erakusten nahi da, langilea, defensa, beti belekun, pelotaria hundie, eta gero aukerak izateitunen, oain ikusiek, aukerak izaten nahi dan bakutzen, aprobetsatzen da bukatzen nahi dek. Gaur igual hasieran da behin baino aukera gehixo, mandi behak, baino... Hasieran biak ibili ditu Galtzaile, Baina bateko beste ala partidu onaziak. Orain, ona eta gogorra. 228 pilotaka da. Eta oraindik asko geratzen da hemen. 2013 urteko azken txapela jokoan. Lauterdikoa. eta 2013-14 denboraldiko lehenbizikoa, baina aurtengo azkena. Horri Irujoke esaten nahi gana, pena izan dugu tanto batzuk izan dituk, ez bat eta bi gaina dezente izan dituk. Ondo jokatzen saitu, indarren jokatzen, zentzukin jokatzen, agintzen, nagusitzen, baina bukatzeko garaien antzu ibiliek eta barkatze balimak, hemen dezente barkatu dik. Eta Aimar bikaina aprobetxatu dik. Martin Alustizari begiratu di hor Irujok. Aldageletara sartu aurretik.
Airez jotakoak, 30 Olaizolak, 30 Irujok. Bi pilotakadaren aldea dago. Eta horixe marka gailuan dagoena ere. Bi tantutxorena. Funtsean aurkariak baino pilotakada bat gehiago. Jotzea da hemen kontua. Tantoa eskuratzeko. Eta 2 minutuko etenaldiak izaten dira, baina hemen irura ere iritsi da hau. Badator Juan, badator. Eta Juan ate ingurura begira den eta oraintxe itzuli da. Martin guztiza zer du? Honen kegatzen zan, tendon, rotulean, ozeo zer, baina, bueno, tendinitis, olako molesti. Markatu edo egin zitzaio. Lotu indio, txeman, lotu indio. Ea, jokatzeko moduan dagoen pintza, segitzeko moduan? Bai, dudari ez dago, segituko da. Zari asko. Belaunean, arazo txoren bat Juanek, pentsatu dugu hor, itzuli denean belaunarekin egin ditu hor, oraintxe bezala ariketa batzuk eta pentsatu dugu ez zuela eskuko gora bera izango. Aimarren sakea, erdira. Eta Juanek ezin. Baldarribili da hor. Orain arte sakei erantzuten ongi moldatu da. Aimarrek sakearen bitartez eginak 3 ditu, 3 ere eramatekoak izan dira, eta horregatik Juanek aldutakoen zerrendana apuntatuta dauzkagu, baina sakearen bitartez 3 egin ditu. Eta Juanek berriz egindakotzat apuntatzeko modukoak 2 eta Aimarrek eramateko bat galdu du. Eta horretan parean dira. Ongi erantzun dio Juanek horri. Irujo. Ederki, zoragarria. Bera baino barrura zegoen Aimar. Zuloa bazen, baina ez da bat ere erraza orain Iberoarrak egin duena. Makina bat aukera errazagotan geratu da asmatu gabe. Haunditan ez dik asmatu eta bain ontan. Begira, lautik atzera zituen oinak. Teknikoki. Eta hor batetik motz-motzean egin behar zen. Aimarrek iristeko betarik itzan etzezan. Eta zabaleko arrastoa zaintzeko berriz. Zehaztasuna handia eskatzen zuen jokaldiak, baina 2 izan ditu. Bizitasuna, zehaztasuna, denak. 14 eta 16. Jaso Aimarrek. Irujo. Luze, Aimar, zaila, eraman ordea. Irujo, berriz ere agintzen, horrezin asmatu. Eraman orain, Olaizola, ordu, aukera, erdira jodu. Juanek, eraman, ez. Motzean, Juanek, eraman Aimarrek. Bebetik, gainean. Eta Aimarre galdu du azkenean. Eta orain honetan berak ere izan ditu aukerak. Eta Juan arazoekin ikusten diat, Josean batez ere, pilota gurutzatzeko garaian. Aurreko tantoan bikain gurutzatu dikin, baina bestela gantxo ezin di gurutzatu. Eta horregatik gehiegitan ari duk txokoan uzten. Pelota oso zailera mantik eta Aimarrek oso pelota hona galdu digatzen. Hau tanto hau gogorra, partidu oso gogorra. Bai, dagoeneko 200 eta 50. Eta haue jokatzen duten joko molderako, joko klaserako, airearen bila inbeste joan da, eta ematen dioten erritmoa eman da, 31 tantotan, 200 eta 50 pilotaka da, asko dira. Bai, Ladiz Galartza, jendea gozatzen. Bai, gaur bai, partido oso nahi guztien nahi eta motiba badia gozatzeko partido honekin. Ona eta gogorra. Oso ona, ni uste dut partido oso kompletua gozatzen nahi dela biek.
azkarra eta fallo gutxikin, ez dago gehiago eskatzei. Hasieran esan diguzu, partido urdin, nola ikusten duzu orain? Bueno, nahi hasieran Irujo oso azkarreko zediat eta pixka bat Irujon alde jarrenak hemen ingurun da. Baina gero Aimar errefreskatu da eta Aimar partidua egiten nahi da eta da Irujo de bai, eta partidua oso iriki dago momentuz. Eskerrik asko, Ladiz. Bai, ez horregatik. Ladiz Galartza. Bara Ibarko pilotari hoi handia. Partida ez du eta tiru ere oso ez du, 80 euni. Zehazki, 180 berreuni entzuten ari naiz oraintxe artekarian sartuta nagoen honetan. Irujo gaterako usakea, hemen auskoak ere izango dik, zer esana, Josean? Bai, atzeneko tantotan oso esana jaundi dukula utzizatak. Ia lehen esan deuna, ia pelota asko, partio gogorrazia, bizi jokauta, atzeneko tantok, eta oantxe, eman behar zego bakutzek, daukeana. Buruz buruko txapela kantxa osoko Aimarrena da, binakako aurrelari txapelduna Irujo da, zein nagusituko da gaur lauterdiko finalean, atera du Juane. Eraman Aimarrek, arroegi erantzun dio. A2 jaun Andreok, A2, amaseina. 2 eta 8 eta 3 eta 1 Juan aurretik, gero Iruna, lehenbiziko berdinketa, Ura. 12 eta 6 Irujo aurretik, Amabina. 13 eta 12 Irujo aurretik, Amairuna. 16 eta 13 Olaizola aurretik, eta orain amaseina eta sakea Iberoarrarentzat. Eta Irujo asko zobeto sakatzen nahi dek, Aimar ondo sakatzen hasi, baina gero hain etzekin betzada, irutzen nahi eta erdia sakatzen nahikoanik. Gehinak erdia izan dituk, aspaldik, eta oso gutxi sakatzen nahi dek. Juan, nahiko indi barru entziok eta. Irekitakoa, oso ongirekitakoa izan da. Eta Juanei berriz ere belaunari heldu dior. Zerrote du ba. Beharturen bat eman dio nonbait eta ez da harritzekoa. Erra izan dago, Oso na. Eta oraingo sakea gurutzatu ez duena, Juan. Erdira ateratzea izan liteke. Sistema ona, baina indarrean ateratzekotan. Indar handin. Eta hori gurutzatzera joan da, indar handirik hainbestekorik ez dio eman, eta horrelakoetan gurutzatzea lortzen ez denean, gero norberarentzat arazoak. Aimarrek, sake gurutzatu, ongi irten zaio Juani. Ordu aukera, Bexamarretik, Juan egirriste egin du, bildu alere, eta berak aukera orain. Ormabikoa, Aimar, eraman, Juanek boleaz ezin bukatu. Ongi, Aimarrek boleaz eutxi, Juanen aukera. Ez du bukatu horrere, ez du bukatu. Hortzeuke gokarra. Erakman eta ireki Aimarrek pixka bat. Txokoan deja da Biurria, eta Olaizola Gormaria. Ez zin asmoatu bukatzea. Eta Juan Kexu da hor, zabalean izerdi arrastoak behar bezala lehortuta ez daudelako, baina beraiek dabiltza hor aldiro arrastakata. Hau, tanto oso gogorra, Eta aukera izan dizkipa, tanto ontan, Irujo. Baina ezin bukatu, ezin gurutzatu pelota. Bai, ezin du, ezkerrez markatzeko garaian, gurutzatzeko garaian. Dago hemen, ondo atea zaiok. Aimarrei. Dejada efetokin hor ondo indik, baina erditxoz dinda normala baino goeto atea zaiok. Hemen irristin dit. Hortxe egin du irrist, begira, eskuineko oina jarri duenean, eta nahikoa egin du, Eraman eta bildu egin du gainera. Eta berriz ere aukera izan du.
Ormabikoa. Hemen izan di suerte txarraia, tanto hain data. Pixka da arrotuta gainea, esku-eskua, mantzio. 18 eta 16. Hemen txeguzue, beste aukera bat. Beste aukera ikeragarri, eta hori. Ederki moldatu da horrere. Eta hor, irudi batean ederki ikusi dugu, nola nabarmentzen den, noren alde dagoen. Batzuek eskuak burura, eta besteak zutitu eta txaloka. Erdira sakea. Ni uste nahita, Eta Juane gortxe ditu arazoak bai. Ez da ginik erdira joan zaizkion denak izan ote diren nahitateratakoak, baina orain Juane gorre berez eskuinez eramateko sakeetan ezkerreko belauna tinkatu behar du. Eta eskuinekoa du, minduta daukana, baina nola nahi ere hor ditu arazorik handienak. Berriz ere, erdira. Eraman Juanek. Gantxo Aimarrek. Gozatu gabea, txokoan. Iritsi Juan. Olaizola. Gantxoa eta tanto. Doktore. 26. 282 pilotaka da. Eta uste dut, aulkira atorrela Juan. Eta behartuago ikusten dut orain auspoz. Iberoarra. Eta gu esateunak numerok hemen garbi ikusten dek. Aimarrek 11 dizkigindako, baina galdutako 10. Da Irujo baizki 9 galdutako, baina hildako bakarra 6 bakarra. Eta beha askotan nagusitu. Tantori gehienetan nagusitu, askotan eta hala eta guztiz, Aimarrek egindakoak askoz gehiago ditu. Baina irupena gaur Irujo oso partidu kompleto jogatzen nahi dela. Oso ona jogatzen nahi, baino kompleto jogatzeko bukatzeko garaien ez tala asmoatzen nahi. Eta badoakio, erreakzionatzekotan orain txedu garaia. Xavier Chema Urrutia, aspeko medikoa dut ondoan. Chema, arratsalde. Gabon. ¿Cuál es el problema que ha llevado a vestuarios a Juan Martínez de Irujo? Unas pequeñas molestias en su rodilla derecha a nivel del tendón rotuliano. Se le ha puesto un taping, pero no le está afectando para el desarrollo del tanto. Ahora mismo la diferencia está en que Aimar está haciéndolo todo perfecto y Juan se está encontrando con un rival muy complicado. No está jugando mal y bueno, quizá a la hora de terminar el tanto, ¿no? Ahí está la diferencia. Yo hacía mucho tiempo que no le veía a Juan jugar tan bien en esta distancia, salvo al principio que han cometido errores por el ritmo tan alto y por la tensión del partido. Está siendo un partido precioso y parece fácil, pero es muy complicado estar a ese nivel. ¿Partido colorado ya o no? Esperemos que no. Es que ricasco, Chema. Chema Urrutia, Jose Mari Urrutia aspeko medikua da, eta horregatik zioen hori. Azken lautantoak segidan egin ditu Aimarrek. Sake gaiztoa, eraman Juanek. Motz-motzean, iritxe egin da Juan, gainean, eraman Aimarrek, Juanen aukera ezkerboleaz. Gaizki. 21 eta 16. Lauterdiko 7. txapela. Tanto bakar batera du Goizuetarrak. Eta azken 5 tantoak segidan, baina luzerago begiratuta 15 eta 4 partziala darama. Kontuan izan, 12 eta 6 aurretik izan dela Irujo. Geroztik 4 besterik ez du egin. Eta Olaizolak berriz 15. Eta hor azkenean ezkerboleaz hasi da, eta ia eskuan geratu zaio pilota.
Juanen sakea. Juanen sake ez, Juanen errestoa. Aimarren sakea. Eta hortxe bukatu da partida. 2013 urteko lauterdiko txapeldun Aimar Olaizola. 7. txapela du. Eta bere maisutasuna erakutsi du gaur ere. Anaiaren besarkada hartu du eta orain zer dioen. Gaur ere sufrituta, Juanek asko jokatu du pentsa. Betiko, nik uste hemen irabaztea beti da zaila eta beti sufritu garra ez eta gaur. Hasieran eta nire lanakin pari bastante, induala ustuta gero ordean parte Juanek asko jokatu ez velozia ondia maiten eta ez terrexo. 12-6 atzetik izatzen. Ia zateko ez da egin, baina ni beti izate duna nik uste. Buruz eta lauterdin garbido hemen beti zeitu gara hola. Eta gaur ikusi ez gero 12-6 aurrean ikuste. Nere pilota egin mine indiala eta gero nere ustez klabe ondu da. Sakete mine indiala ez eskuinera sakatzea zinez torra asmatu indutez. Gero bere pilotakin egin alditu zuen bolada horiek? Ez, nere pilotakin. Aimar, tanto bukatzerakoan utxe egin aldu Juanek, bestela sakean errestoan ondo aritu da. Horri bili altzara bera baino beto. Eia zateko ez da, ni nerekin nahiko lana banun ez berea ez da egin nik uste. Ez terrexa hemen tentsio ondia, velozia ondi jokatzen du gaurko unen. Pilota azkarra, den aire bila jotek eta hola ez terrexa ez eta nik uste. Partiu erditik aurrean ni zentratu ondu nintzala, gehiago asmatu, nire ustez duintza saken onduak lau ez. 7. Bai, bueno, beti esateuna nik uste. Erretiratzen itzanen, ez da izema demo falta, baina ordu nik usikoz bitarte. Nikola zeituko dut, hemen garbido, bueno, gero eta zailo dela txapela irabazten, nire adinen aurrera, baina nik uste. Oain arte intagokin oso guztora eta gero lazitzeko. June txikiak ere badauka aita txapalduna. Nola? June txikiak ere badaukala aita txapelduna. Baina, bueno, nik uste. Oandik ez dia konturatzeko, oandik txiki dia. Zorionak Aimar. Hala eskerrez. Pozik Aimar, oraindik ere distantzia pixk. Bor, txeuzeba, Olaizola gaztea. Olaia, emaztearen amatxoren besoetan eta txapela ere berak doktore geratzen zaio gainera. Vicente Artola ere hurbildu zaie. Denen artean zaindu dute eta animatu eta bultzatu Olaizola. Eta azkenean garaile bera 16 berdintzea lortu du Juanek. Baina azken 6 tantoak segidan egin ditu Olaizolak eta irudipena diat Josean fisikoki hobeto bukatu duela Aimarrek. Bai, ikusi egatzeneko tanto. Ez belaunagatik bakarrik, hauspoz ere freskoago ezote duen bukatu. Behera indik irujok, geho gaina, pizkat dezentra du partidote atea, eta nekatu hori bai, eta geho lesio txikioi, minoi bai, eta partiduti iruipena nerea bukera txarra mandiola partidua hundi jokatuta, ene asko gustatu eta gaur iruko nola jokatu. Ezata gustatu nola bukatu du, ez dik eune izan bukatzeko garain. Erakutsi jokatu asko indi. Erakutsi dik jokoz Aimarrik onenari irabazteko jokoa ekarri duela gaur. Baina ez du lasmoatu. Eta gainera horretan maisu izan da, ematen dion abiadurarekin eta pilotaleku honek horretarako eskaintzen dituen erraztasunekin eta errematatzen maisu izan duk beti eta oraindik ere hala izaten segitzen dik, baina gaur batez ere ezkerrez airez zein botez gurutzatzeko orduan ez dik asmatu. Ez, hortan ez dik bate asmatu eta kio Aimarrek bukaeran pixkiaz irujo. Aurrera, Koldo. Bai, barkatu. Hasiek zorionak. Eskerrik asko. Ze, gustora aldago Iloba. Gustora Iloba. Pozik aina zela zapelaki. Osabale bai. Oso pozik, asko sufrituta, minio kontentu. Partido gogorra ikusi dugu. Bai, oso gorra, ritmo ondin jokatuta espero zen bezala. Eta bueno, hola galtzen jonta, bueno, zaila, buelta ematea partiduri ez, baina bueno, bukaeran lortu du, berak bilaren parte nik uste Aimarrek asko zegokio jokatu dula, eta Juanek eskubin problema batzuk euki ditu. Eta bueno, partiduri buelta ematea lortu bintzat irabazte ez. Eutxi egin behar zizaion partidari, Bai, hala izaten, ez, Juan bezalako pilotari bateri, holako velozia ematen ez zezena bezala atetzen da, eta bueno, importante izaten da, naiz eta galtzen joan, bueno, tanto bintzat gortzea eta luzatzea ez. Eta bukaeran, bueno, nik uste, naiz eta bile fisikamente ongi dauden, bueno, igual, Aimarrek igual, hobekixo bukatu izango dula, ez? Bueno, beste Olaizola txapeldun bat ere badukagu, eta pilotan jarriko alduzu martxan hau edo? Bueno, ikusiko, berako baldin baduki, gulo ondu. Zorionak. Hala, eskarrik asko. Bideratu bintzat, bideratu dago.
bizi izaten ari denarekin, ja aurtz umetatik pilota bizi izatea normalen abintzat hori litzateke. Sari banaketari egiteko prest dira, eta guk ere horri emango diogu orain lehentasuna, eta gero eskainiko dizuegu gure ustez partidako tanturik onena izan dena. Gure babeslearen eskutik, Magnesitas Navarrasen eskutik. Olaia Aimarren emaztea Pozarren. Irujoren zain Aimar. Lauterdia ondo duela gaur ere. Ederki moldatu da Kaiola Nolaizola. Txapeldun orde Juan Martínez de Irujo. Txalo artean. Fernando Palaciosek emango dio. Aimarrentzat buruz buruko eta lauterdiko txapelak. Irujorentzat berriz. Binakakoa. Baina Juan hiru finaletan sartu den pilotari bakarra. Lore Sortabana hartu dute. Juan baita txapeldun ordeari dagokion Kopa Handia ere. Eta hor duzue. Olaizola. Txapeldunaren Kopa eskuan duela. Eta txapela txapeldunaren zat. Partida gorra eta ona jokatu dute. Eta orain saia gaitezen, kondo saia gaitezen Juan harrapatzen. Juanek zer dioskun entzun ondoren. Elena adi dago eta harrapatuko du bai. Ondoren estadistikak eta tantorik onena eskaintzeko aukera izango dugu. Bueno, Juan, no sé si sirve de consuelo, pero hacía tiempo que no jugabas tanto en el 4,5. Bueno, hemos jugado a ritmo, he aguantado bien, pero no he hecho lo suficiente para ganar a Aimar, ¿no? He empezado desde el principio con problemas en la mano, no le metía gozaba con la derecha y así es difícil. Aimar no ha aprovechado esa ventaja que tenía el 12-6 y no he podido hacernos tanto para coger más confianza y al final el partido pues para que se merece, ¿no? Para el campeón. A la hora de terminar el tanto quizá ha estado ahí la clave. Sí, no ha acabado, ¿no? Con la izquierda no he buscado la línea del ancho y él cuando pilla una, por muy forzado que esté, pues la clava, ¿no? Y nada, poco más se puede hacer, felicitarle y esperar a otro año, ¿no? De todas maneras, quizá también la clave de la remontada ha estado en el saque. Cuando ha empezado a sacarte a la derecha es cuando realmente él ha dicho que te ha hecho daño. Sí, se me ha clavado la pelota desde el principio, ha dicho no gozaba y ahí pues iba con dudas, ¿no? Metía la mano, pues en vez de frente pues le metía un poco de costo para esconder y no ha podido ser, ¿no? He empezado con la izquierda restando de maravilla, cogiendo altura, quitándole el gancho pero bueno, ¿qué se le va a hacer y a esperar el año que viene? Ha sido una grandísima final, un partido durísimo, Juan. Sí, pero con eso nos tenemos que quedar, pero a mí ojalá hubiera sido un desastre, hubiera jugado más y hubiera ganado. Las finales son para ganarlas, pero bueno, tengo que estar contento entre comillas con todo el campeonato que he hecho, ¿no? Por los problemas que he tenido y 22-16 creo que se le puede ganar a Aimar, pero bueno, eso habrá que demostrar en la cancha. Con el campeonato y con el año, han sido 3 finales disputadas, para acabar el año no está mal, ¿no? Sí, tengo que estar contento, ojalá el 2014 sea como este, ¿no? Ha sido un año para marcar, se puede decir, ¿no? He jugado
las 3 finales, he ganado 2 torneos en verano, 4 y medio navarro también. Pero bueno, ahora estamos con la derrota que es del 4 y medio del campeonato oficial, que es muy amarga y a pasarlo cuanto antes. El Aimar, un registro galáctico, 7 chapelas en el 4 y medio. Sí, pero bueno, Aimar está muy bien, es un pelotari que no regala nada, apuntilla muy bien con la izquierda y no le puede romper por ningún lado, ¿no? Porque físicamente está muy fuerte, cubre tanto ancho como Choco, es muy difícil, pero bueno, el año que viene aquí estaremos otra vez pues con la intención de ganarle. Físicamente, ¿qué tal has terminado? A mitad de partido, como casi todos los días, he tenido un bache, ¿no? Me he sentido un poco cansado, pero al final, y ahora estoy bien, ¿no? Estoy cansado, pero no estoy muerto, ¿no? Físicamente este año me he preparado bien y a ver, no, ahora estoy pues, con algún problema de rodilla y no sé lo que durará esto, ¿no? Porque no paramos en todo el año, ahora empezamos en parejas y algún día pues la máquina se romperá. Eskerrik asko y sorionak por el espectáculo ofrecido, Juan. Eskerrik asko zuri. Egunen batean hautsiko da makina, esan digu Juan Martínez de Irujok, baina tira, oraingoz behintzat, hor segitzen dute makina latzak dira, biak ere makina bat ikuskizun ematen digutenak, eta gaur ere gozatu ederra hartu dugu, eta nik uste irakurketa oso egokia egin duela Juanek, oso ongi jokatu du, ezkerresak egirantzuten bikain aritu da, ezkerrez gurutzatzeko eta zabaleko arrastua bilatzeko arazoak izan ditu, eta gero belauneko kontuak ez eskua ipatu du, hor ikusi dugu, Patxi Eugik lagunduta takoak moldatzen eta ibili dela, eta jakina, sakean pilota indarrean datorrela eskuinez heltzeko garaian eskua behar bezala sartzerik ez zuela, eta horregatik izan dituela arazoak. Irakurketa guztiz zentzuzkoa iruditu zait, eta bueno, Arane ere hortxe da, gaur aitak ezin izan dio buruan txapelik jarri, baina emaztearen eta alabaren goxotasuna jaso du Irujok, eta gaurkoz horrekin beharko du gozoak eta minak denak izaten ditu kirolak, eta orain honetan gozoa Aimarrentzat izango da lauterdian 7. aldiz. Estadistikek datu hau etxekutzi dizkigute. Aimarrek egindakoak 11, biparetaz 2 egin ditu, airez 5, moztu eta 2, luze jota beste 2, galdutakoak berriz 10 tartean, sake luze egi bat, errestoan utsegindako 2 pilota, eramateko sakeak alegia, erasoan galdutakoak 2 eta garbiak 5. Irujok berriz, egindakoak askoz gutxiago 6, tantorik gehienetan nagusitu eta askoz gutxiago egin. Horretan txegutxe egin du. Bestela asko jokatu du, baina tantoak bukatzeko izaten dira. Sakez 2 egin ditu, biparetaz bat, tejadaz bat, airez eta moztuta beste bana, galdutakoak berriz, eramateko 5 sake utzi ditu azkenean eraman gabe. Marraz atzetik 2 pilota joan zaizkio, erasoan galdutakoak 3 izan ditu eta garbia bat. Pilotakadak 300 ez dira iritsi ala. Ez dira iritsi ez. 288 pilotaka da, alere hauen joko molderako eta erritmorako asko dira. Ordu bete iraundu partidak. 11 minutu eskas jokoak. Lauterdiko finaleko emaitza, Olaizola bigarrenak 22, Martínez de Irujok 16. Eta gure babeslearen eskutik, Magnesitas Navarras Magnaren eskutik ikus dezagun, gure iritziz final honetako tanturik onena izan dena. Aimar Olaizolak atera du sakea. Juan Martínez de Irujok erantzun. Olaizolak txokora, Juanen gantxoa erdira, gurutzatu gabe horrere, ezkerra irez Juan. Luze Aimarrek, erantzun Juanek. Bere buruari denbora emanez. Txokora Juanek, eraman Aimarrek. Txokoan luze Juanek, jaso Aimarrek. Tanto ikaragarria benetan. Txokoan berriz ere Juanek, eutxi Aimarrek. Egurrean Juan, bolea zeutxi Aimarrek. Txokoan luze, jaso Olaizolak. Zer nolako defentsa. Moztu, eraman Olaizolak. Txokora Juanek, Aimarrek. Txokoan luze eta tantoa Goizu etarrarentzat. Aimarren 12. izan da, hasieran emaitza etzegoen ongi. Olaizolaren 12. izan da. Magna
Magnesitas Navarras gure babeslearen eskutik. Ikaragarria benetan. Eta Joxan, gozatzeko bakarrik ez, partidan gertatu dena ulertzeko ere baliodik, guk bereizik guk hobetsi dugun tanto honek. Juanek agindu, bukatzeko aukerak bata bestearen atzetik, Aimarrek eutxi, eta azkenean berak amaitu. Asko izan ditugu lago tanto, Aimar defensa bakarrik ez, askoz gehiago, baina gaur Irujok benetan indarzu eta bikain jokatu tanto askotan, baina hor tanto hontan pasatzaio askotan horre izan ditigatzen, biru, ia tanto inda, Aimarre defenditu eta atzenen behalde tanto eroi. Eta holako asko izan dek. Baina gaur iruditzatak maila handiko partidu jokatu gela, bi ike bai, baina bat-bat Irujok. Tira ba, jaun Andreok, 11 minutu gutxi dira, batez alegia, eta bukatzeko tenorea dugu. Eskerrik asko gaur ere gurekin bat egiteatik, eta nik uste guk bezala zuek ere gozatuko zenutela bi izarra handi hauek eskaini diguten ikuskizunaz. Igandero izaten da, goi mailako eskupilota Euskal Telebistan, baina bihar egun berezia da. Bihar goiz eta arratsalde bertsolari txapelketa nagusiaren finala eskainiko dizuegu Barakaldoko bekareto handitik, 13.500 lagun izango dira, eta beste milaka asko telebistaren bitartez ikusi nahi duzuenak, eta goza ezazue ikuskizun horretaz ere. Gu datorren asteburuan itzuliko gara, eta binakako txapelketarekin. Eskerrik asko, izan ongi, aio!